Kaixo guztioi, ongi etorri GZ podcastera, ongi etorri geopolitikaz ikerketa taldearen podcast saiora, konkretuki euskarazko beste saio batera, jada 3. Ez genuen espero hainbeste arrakasta izango zuenik, eta zer baino lehen, eskerrik asko entzule guztiei izan dezuten harreragatik podcast hauekin. Gaur, Bilal Xamera bidaiatuko dugu, Siria historikora, eta nola ez, bidai hau, Ander Aranbururen eskutik egingo dugu, gure lagun Ander Aranburu, politika zientzietan ikasketak dituena, geopolitikazeko kidea dena, eta hortaz gain, noiz behinka ere aritzen da nazioarteko gaien inguruko analiziak egiten komunikabide ezberdinetan. Agian gogoratuko dezute Ander, izan ere aurreko denboraldian, 4. eta denboraldi honetan 5. hainbat serie egin ditu, Estatu Batuen ingurukoa, Kosovoren ingurukoa, eta hortaz gain ere, euskerazko lehenengo saioaren egilea ere bada, lehenengo saioa gogoratu. 5. denboraldi honetako 12. saioa, Golango gainei dedikatu genion, eta Anderrek, bertan saio honetan analizatzen du Golango gainen garrantzi geoestrategikoa eta gaur egungo geopolitikan izan dezakeen garrantzia. Baina hasi baino lehen gogoratzea, interneten ere gaudela. Telegramen edapena difusion geopolitikaz, iVoox eta Spotify GZ podcast, eta Ixan abildua GZ_ podcast. Eta hau esan da, guatzen aurrera. Kaixo Ander, ze moduz? Kaixo Carlos, ondo, mentxe. Gaur ere Siria zitzaitera etorriko zea, eta zer dakazu? Helburua izango da Siria historikoaren edo mendebaldeko Asiaren inguruko analisi historiko sakon eta aldi berean didaktiko bat egitea, entzulek uler dezaten hobeto zein den inguru honetan dagoen errealitatea. Asko azpimarratzen da, batez ere hedabide askotan eta historia liburu askotan eremu bateraezintasun etniko eta religiosoek mugatuta dagoela eta horrek sortzen dituela bertan dauden horrenbeste enfrentamendu eta horrenbeste liskar, baina ni gaur saiatuko naiz demostratzen benetan geopolitika dela hemen giltzarria ulertzeko zer gertatzen den eremu honetan eta horretarako historia aztertzea ezinbestekoa da. Bai, hala da. Hasiko gera programarekin, eta lehenengo galdera, lehenik eta behin, zergatik da Siria historikoa, aipatu duzu Bilal al-Sham, edo hortik haratago Mendebaldeko Asiako zonalde hori hain garrantzitsua geopolitika eta beste alderdi batzuen ikuspegitik. Nola frogatzen da hau historiaren aldetik? Historiaren aldetik lehenen da bizi kokatu beharko genuke zer den Siria historikoa edo hobeto arabieraz Bilal al-Sham ezaguna dena, ezta? Mapa batean jarriko bagenu eta ikusentzuleek nahiko balute mapa bat ikusi, esan beharko litzaieke Siria historikoa hasten dela Taurus mendietan, Eufrates ibaiaren magalean, Turkia eta Siria arteko mugan, eta edatzen dela gaur egun orain arte ezaguna izan den Siriar herrialdean, Jordanian, Libanon, Palestinan eta Sinaiko peninsula izango luke azkeneko adar bezala, ezta? Eremu hau gero ere kokatzen da beste eremu zabalago batean, ekialde hurbila edo Mendebaldeko Asia deitzen dena, eta Mendebaldeko Asia historikoki izan duen garrantzia ezinbestekoa izan da, ezta? Kontuan izan behar dugu, bertako hiriak esaterako Damasko eta Alepo munduko hiririk zaharrenetarikoak direla, arkeologia lan askok demostratu izan duten bezala, eta gero ere kontuan izan behar da eremu hau garrantzitsua dela hainbat faktoregatik. Lehenengo azpimarratu daiteken faktorea da gizateriaren aurrerapenetan eta berrikuntzetan abangoardia izan duen lurralde badela, ezta? Esate baterako Mesopotamia garaian, duela Kristo horretik ez dakizen bat mende, eremu honetan sortu zen nekazaritzaren oinarria. Gariaren ereitea Eufrates ibaiaren inguruko lursailetan eman zen lehenengo aldiz, eta lehenengo hazi historikoena bertakoa dira, eta gero gizakiaren elikadura baldintzatu duen metodo hau mundu zabalera hedatu zen, hemendik, ezta, esan diteke nekazaritza aldetik ere bere garrantzia izan zuela duela
aintzinaroan edo duela mende asko. Gero beste alde batetik esan behar da, ez da, mapa bat ikusi besterik ez dagoela edo geografiari erreparatu besterik ez dugula, konturatzeko kokapen geoestrategikoa duela batez ere ibilbide komertzialei dagokienez. Mundu askori ezaguna egingo zaio Zetaren ibilbidea, ez da, Txinatik hasten zen ibilbidea Zeta garraiatzeko Europa zabalera. Bertan, Ekialde Hurbila eta Siria historikoa bitartekaritza lanak egiten zituen, eta bertatik kanalizatzen zen edo merkantzia, era guztietako merkantzien trafikoa, ez? Garai hartan kotizatuenak ziren merkantziak, ez da, kotoia, zeta bera, espezieak, oialak, eta barre luze bat, ez da? Eta hori beste alde batetik esan behar da baita ere, zibilizazio asko pasa direla bertatik, eta ez hori bakarrik, baizik eta eremu hau zibilizazio askoren sorgunea ere izan dela, ezta? Deno dakigu azken finean, kristautasuna Siria historikoan ernaldu zela, Jesukristo, Jerusalem eta inguruari ibili zen, gaur egun bere ama hizkuntza izan zen arameoa ere, oraindik hitz egiten da, naiz eta 13.000 personak soilik hitz egin, eta aldi berean judaismoa ere zertxo bai lehenago antxe sortu zen, eta islamarekin beste horren beste, ez da, naiz eta hasiera batean Mahoma den zera, ez da, kondaira, Koranarekin batera Meka inguruan, hau da, gaur egungo Saudi Arabian datu zen, gerora ere bere traslazioa edo bere loraldia Damaskoko kalifato omeiarekin bat izan zen, ez da, beraz, ikus dezakegu, zibilizazioen abanguardia edo nolabait izan dela, eta gero hori edatu duela, ez da, mundu mailan. Alde hortatik ondareari dagokionez ere garrantzia ikaragarria duen eremua da, eta zer esanik ez, zibilizazio ugari pasatu direla bertatik, eta zibilizazio ugari utzi dutela bere arrastoa bertan. Aipatu ditzakegu Mesopotamia garaitik hasi, eta ondoren imperio asirioa, imperio persa, Europako imperio esanguratsuak ere bai, ez da, Erromatar eta Greziar imperioak eduki dituzte asentamentua bertan, Bizantziar imperioak ere ondoren, Erromatarren ondoren gotza izan zuen imperioarek ere izan zituen ondoren gotzak, eta gero ondoren ere uholde otomano edo turkiko bat, iritsi zen eremura otomandarren eskutik, eta bere esparro izan zuen 5 mende luzetan, ez da? Agian, zibilizazioaren oparotasunaren garairik esanguratsuena Damaskoko Omeia kalifatoarena izan zen, ez da? Kontuan izan behar dugu, orduan arabiarren nolabaiteko batasuna eman zela, eta oso urte gutxitan lortu zutela arabiarrek Magreb, gaur egungo Afrikako iparralde osoa eskuratzea, Iberiar penintxula ere bereganatzea, Europa zabalean zuzenduko diazu, baina uste dut Poitiers izan zutela muga. Bai, alaxe da, horre ematen da gudu bat, eta, musulmanek atzera egin behar dute, atzera jo behar dute, eta orduan, atxikitzen dira peninsula iberikoan. Eta eremu iristen zela, ez da, Persiaraino, bertaraino ere. Eta kontuan izan behar dugu, garai hartan, ez da, 7. mendetik gutxi gora bera, 13. menderaino, bizateriak izaten dituen aurrerapen asko, arabiar hauen eskutik etorri zirela, ez da, aipatzekotan gaur egun matematikan esaterako ezagunak diren algebra, dezimalak, trigonometria eta beste hainbat matematika ekuazio, beraiek asmatu edo aurkitu zituzten, bestetik ere kimikaren alorrean ikaragarrizko aurrerapenak ekarri zituzten arabiarrek, esaterako kristalizazioa eta destilazioa bezalako metodoak haiek jarri zituzten martxan, eraikuntzan ere ikaragarrizko hiriak eta eraikuntzak sortzeko gaitasuna erakutsi zuten, ez da, ikusi besterik ez dago, esate baterako Kordobako Alkazarra, ez da, gaur egungo Kordobako Aldezarra, edo Granadako Alhambra, beraien arkitektura obra garrantzitsuenetarikoak izango lirateke, elikaduran ere gaur egungo dietan oinarrezkoa ditugun zenbait eta zenbait elikagai ekarri zizkiguten, ez da, kafea, limoia, almendrak eta esaterako, eta bestetik nekazaritzan ere ureztatze teknika berritzaileak martxan jarri zituzten, ura kanalizatzeko sistemak ere hobetu zituzten, eta bar luze bat, ez da, nolabait esateko zenbat ezina edo mugagabea da arabiarrek utzitako ekarpena, bai Iberiar penintsulan eta bai orokorrean mundu mailan beren aurrerapenekin, ez da.
eta garrantzia horri gehituz esan daiteke ekialde hurbila edo mendebaldeko Asia hobeto esan da, ez dela lehenengo aldia geopolitikaren alorrean nolabaiteko liskarrak edo iskanbilak izan dituena, ezta? Zuk ondo goratuko dituzu gurutzadak esaterako. Bai, hor badago idazle libanoar bat niri asko gustatzen zaidana, dala Amin Malouf, berak daka liburu oso interesgarri bat, deitzen dela Las cruzadas vistas por los árabes, eta hor bai azaltzen du agian Erdi Aroko geopolitikaren nundik norakoak Bilad al-Sham edo lurralde horietan, ez? Nola perspektiba aldatu daiteken zeinek ikusten duenaren arabera. Bai, gurutzadak, de hecho, sortze dira, ez da, behin 10 eta 13 mendeetan, okerrez banago, eta kointziditzen du, ez da, otomandarren erauntzi horrekin. Behin otomandarrak iritsita, hasten dira setiatzen, batez ere, inguruko eliza eta, ondare kristau guztia, ez da, eta ustez Frankoak batez ere Europan ez da egiten abiarazten dituzte, era guztietako gurutzadak, eremu templu kristau horiek babesteko edo horren aitzakipean bintzat, ez, bidaltzen dute hainbat eta hainbat bolondrez gurutzea eskuan dutela, mendebaldeko Asiako eremu hauek babestera, esan beharra dago, hori babestera bidaltzen dituzten gizonei, borrokatzaren truk ez da eraguztitako privilegioak, jabetzak eta onurak ematen zitzaizkiela gero itzulerarako, baina horren atzetik ezkutatzen den autore askoren ustez ez da erlijioa, baizik eta Europako garai hartako merkatari boteretsuerek, ez da, Genovako, Marsellako, Veneziako eta Abarreko merkatari horiek zeukaten interesa, ez da, haien Asiatik zetorren merkantzien trafikoaren monopolioa babesteko eta haien esku izateko, ez da. Beraz, ezinbestekotzat ikusi zuten, eremu hauek haien influentziapean edukitzea, otomandarrek edo musulmanek etzezaten arriskuan jarri haiek zeukaten merkataritza privilegio hauek, ez da. 19 eta 20. mende hasieran mendebaldeko Asiak garrantzi geoestrategiko izugarria bereganatzen du, eta zeintzuk dira garrantzi geoestrategiko honen arrazoiak. Eta bestetik, Lehen Mundu Gerran ere eremu honek berebiziko garrantzia izan zuen potentzia desberdinen arteko lehia baldintzatzerako orduan, zein gertakarik markatu zuten eremu honen bilakaera aro honetan? Lehen esatu dugun bezala, ez da, garai bateko, gurdi bidezko trafiko horretan, ekialde hurbilak garrantzia handia zeukan, ez da, zetal, kotoia, espezieak, portzelana eta garraiatzeroko orduan, Europara, ez da. Baina, deno dakigunez, 15. mendetik aurrera, ez da, batez ere, Europan urrutienen zeuden lurraldetako marinelek edo nolabaiteko itsasmerkatariek espedizioak antolatu zituzten, ez da, Asiatik Europara beste eratako ibilbide batzuk topatzeko asmoz, batez ere navigazio bidez, ez da, Vasco da Gama bezalakoak Portugalen, eta haiek Asia aurkitzea lortu zuten ibilbide alternatibo baten bidez. Hau izango litzateke Cabo de Nueva Esperantzatik, Hego Afrikatik bidez egiten zen ibilbidea, ez da, navigazio bidez, asko merkatu eta asko moztu ziren denborak merkantziak ailegarazteko batez ere Europako mendebaldeko lurraldetara, eta honekin batera gainera espedizio ugari antolatu ziren eta Amerikaren deskurrimendua mantzen, ez da, era guztietako aberastasunak topatuz lur horietan. Era horretan, mendebaldeko Asiaren erreferentzialtasuna pixka bat murriztuta geratu zen mende batzuetan, baina, zuk ondo galdetu bezala, 19. mendetik hasita, 19. mendeko bukaeratik eta 20. mendeko hasieratik abiatuta, lurralde honek berriro ere berebiziko garrantzia estrategikoa bereganatzen du. Eta horretarako bi dira arrazoi nagusiak. Alde batetik, mendebaldeko potentzietan eman ziren ingenieritza aurrerapenen poderioz, ez da, frantsesek, gaur egun Egipto lurretan kokatzen den Suezeko kanala eraikitzeko gaitasuna izan zuten, eta beraz berriro ere itsas merkataritza edo itsas garraioa ekialde hurbila zeharkatzen hasi zen beste modu batean, ez da, gainera inoizko aurrerapenek handiena izan zen, zeren
merkantzien eta ondasunen trafikorako denborak asko murrizten eta azkartzen ziren, eta aldi berean ere kostuak ere bai, beraz, ikaragarrizko garrantzia geoestrategikoa beregantu zuen alde horretatik. Eta bigarren faktore erabakigarria da, mendebaldeko potentziak industrializazio fase honetan, petroleoa hasten dira deskubritzen, batez ere 19. mendeko azken laurdenean, eta ekialde hurbila bilakatzen da, deno dakigunez, petroleo erreserba oparo eta rentagarrienetarikoak dauzkan lurraldea. Beraz, eremu honetako petrolaren kontrola izatea, norbere industrien lehiakortasuna bermatzeko ezinbestekoa bilakatzen da. Orduan, eremu honek garrantzia estrategikoa irabazten du berriro ere. Era honetan, garaiko potentziak hasten dira berraordenatze imperialak aurrera ematen, lurralde honen gainekiko kontrola bermatu dezaten. Horren adibidea da, Liga Sionistaren beraren sorrera, 1886 inguruan, Theodor Herz famatuaren bidez, berak aldarrikatzen du judutarrak bateratu behar direla estatu bakar batean, eta estatu bakar hori jazten zaie esleitzen gaur egungo Palestinaren inguru horretan, ez da kasualidadea, sionisten liga honi eremu esleitzea, zeren azken finean Imperio Britainiarreko aditu gehienek, bazekiten Imperio Britainiarrak bere itsas merkataritzako hegemonia mantendu nahi baldin bazuen, kosta la kosta eragotzi beharra zeukala, zibilizazio arabiarren batasun eta konvergentzia hori. Kontuan izan behar dugu ere, azkeneko 19. mendeko azken urte hauetan eta 20. mende hasieran Imperio Otomandarra dela eremunen jabe, baina Imperio Otomandarra hilerrira joateko zorian dagoela. Nola Europako gaixoa deitzen zioten geroztik, eta bazekiten eremu horiek aginte umezurtz geratuko zirela lehenago edo beranduago, eta horregatik, behin umezurtz geratuta, logiko analizateke arabiarrek berriro ere batasuneranzko nolabaiteko pausuak eman alizatea, eta hori da, eragotzi nahi zutena kosta la kosta Britainiarrek. Zulek ez dute jakingo, baina ez da oso ezaguna, txosten bat, Chamberlain txostena deiturikoa, 1907an argitaratua, eta txosten honek argi adierazten du Imperio Britainiarrak hegemonia nahi baldin badu mantendu, ezinbesteko duela, batez ere, Suezeko kanalaren kontrolari begira, arabiarren konvergentzia eragoztea, eta horregatik esaten du jarri behar dela bertan estatu tapoi bat, hau eragotziko duena, eta hortik dator Israelen garrantzia geoestrategiko nabaria, nolabait esateko, hau da, Israeleko kolonoak edo nolabait esateko gaur egungo sionistak izango lirateke konvergentzia hau eragozten duten mendebaldeko zaindariak. Ikusi besterik ez dago, Theodor Herzek berak egindako adierazpenak. Esanez, Imperio Britainiarrak judutarrei estatu homogeneo bat oparitzen baldin bazien eretz Israel deituriko horretan, ez da, Niloko sorreratik Eufrateseko arroraino, 10 edo 14 milioi agente kolonial leial izango zituela bere interesak bermatzeko, ez da? Beraz, hor hartzen da pixka bat sortzen edo ernaltzen sionismoaren fenomeno hau. Eta gero aldi berean ere ekialde hurbila ez da ezaguna, baina bihurtzen da potentzia desberdinen arteko lehiagune nagusi. Garai hartan, esaterako Imperio Germaniarrak, Alemania bateratu berria eta Austria-Hungariako imperioaren baitan, ari ziren eraikitzen Imperio Otomandarrarekin elkarlanean Berlin-Bagdad trenbide sare nagusiura, ez da? Haien helburua zen, azken finean, Alemaniatik abiatutako trenak Balkanak zeharkatzea, ez da gaur egungo Serbia esaterako, Bulgaria zeharkatu, Konstantinoplatik abiatu, eta Siriako Alepo bezalako hiriak zeharkatuta Bagdaderaino iristea, ez da? Gero beste, luzapen bat egin nahi izan zuten Basorara bidean, ez da? Trenbide sare hau honen bidezko konexioak Alemaniarren ematen zienen nolabait petroleoa era merke batean eskuratzeko abantaila, eta aldi berean merkatu horiek bereganatzeko baita ere gaitasun bat, eta aldi berean kolokan jartzen zuen Britainiarrek Suezeko kanalarekin zeukaten itsas merkataritzaren monopolioa, eta horretaz gain Pertsiar golkorako sarbidea ere Alemaniarrentzat denbora kontua zen, ezta? Eta horrek Britainia Handiko garaiko aginte kolonialengan nolabaiteko mesfidantza edo nolabaiteko izua edatu zuen,
eta haien enfrentamenduaren arrazoietako bada. Dudik gabe, beste faktore asko aipatu izan dira Lehen Mundu Gerraren sortzaile bezala, baina faktore hau nik uste dut gutxietxia edo gutxienez ez dela behar beste ikertu, baina bere biziko garrantzia dauka, ezta? Eta horren poderioz ere, enfrentamendu hauek Lehen Mundu Gerraren baitan asko eratu ziren, ezta? Ezaguna da, ezta? Edo denok ezagutuko dugu, edo gutxienez ezaguna egingo zaigu belarrira 6 pikot akordio esanguratxura, ezta? Bai. Azken finean, 6 pikoten deno dakigun bezala, Frantziako, Ingalaterrako Marc Saiz kanpo ministroak eta Frantziako pikot ministroak Imperio Rusiarreko Nikolas Handiarekin batera erabaki zuten, ez da, Ekialde Hurbila zatitzea eta banatzea haien artean, ez da, eta akordio hau deno dakigun bezala konfidentziala zen, ez zen publikoa, baina Errusia zenez akordio honetako partaidetako bat, eta Errusiak 1917an urriko iraultza eman zenez, Vladimir Leninek zarraren artxiboak arakatuta argitaratu zuen dokumentu konfidentzial hau, eta bertan agertzen ziren Mendebaldeko Asia eta Siria historikoa banatzeko eta reordenatzeko plan guzti hauek, ezta? Bertan azken finean adierazten zen nola influentzia eremupean erori behar ziren hainbat eta hainbat eremu. Eta hori gauzatzeko ezaguna dugu nola Imperial Britainiako komisario diplomatiko edo gerrillari famatura Edward Lawrence, Arabiakoa, nola aritu zen, ezta, bazterra mugitzen eta bertako lider tribalak eta lider religiosoak konbentzitzen masak altxatu zitezen, ezta, aginte otomandarraren kontra, ezta, eta plana ezin zen arrakastatxoago izan, ezta. Osa, manipulazio estrategia honek egundoko arrakasta izan zuen, zeren Mahon konpromisoa diturikoa bezala ezaguna zena sinatuta Jerusalemko mutiarekin okerrez banaiz, lortu zuten arabiarrak altxatzea promesa oso zehatz batekin, eta zela estatu arabiar bateratu bat izango zutela Siriatik hasi eta hegoaldeko Yemeneraino, ezta? Hauek guztiak noski, momentuan konbentzitzeko zirrikituak edo azpijokoak besterik ez ziren, zeren gero bere plan hauek demostratu zuten benetan arabiarrak erabili egin zituztela, ezta? Sedukzio edo limurkeri kanpaina honetan, baina gero eskara guzti hauek ez ziren formalizatu, zeren Sebreseko eta Lausonako tratatuetan egindako reordenatze hauetan arabiarren eskakizunak ez ziren kontuan hartu eta 6 pikot planaren implementazioa bera eman zen. Hau da, gaur egungo Siria eta Libano geratu ziren Frantziar agintaren esku, eta gaur egungo Irak, Jordania eta Kuwait bera ezaguna duguna geratu ziren aginte britainiarraren esku, eta hor esaten zen esaterako Palestinako zonalde hori Errusiari pixka bat erreserbatuko zitzaiola, baina bere zegoen bideratuta bertan estatu judutar bat eraikitzeko gaur egungo Israel, ezta? Plan hau konsidera genezake Ekialde Hurbileko gaitzen, hasiera edo gutxienez abia puntua. Nolabait esateko potentzia, garaiko potentzia imperialisten nahi izan zutelako Ekialde Hurbila bihurtu haien menpeko eremua, batez ere, lehen esan dugun bezala, itsas imperio horiek mantendu ahal izateko bere horretan. Eta honekin batera, beste akordio edo, beste adierazpen garrantzitsu bat izan zen Balfour adierazpena. Hau da, garaiko Britania Handiko defentsa edo kanpo ministroak Rothschild familiako kide bati idatzitako gutuna, bertan adierazten da judutarrek eskubidea izango dutela haien aberri propio eraikitzeko Palestinako lurretan, ez? Nolabaiteko zilegitasun juridikoa ematen zitzaion judutarrak asentamenduak izateak Palestinako lurretan bertako populazio autoktonoaren kaltetan, ezta? Bertan hasten baitira Imperio Britainiarraren ikuskaritzapean lurralde desjabetzeak eta lehenengo kolono asentamenduak benetan forma ematen, naiz eta lehenagotik ere bazeto zen emigrazio uholde oso txikiak, baina Palestina historikora. Esia historikora, barkatu.
Lehen Mundu Gerraren ondoren, Siria historikoaren zati handi bat, ez guztia, baina bai gehiengoa, Frantziar Errepublikaren menpe geratu zen. Zeintzuk izan ziren agintaldi kolonial honen ondorioak? Agintaldi kolonial honek hainbat ondorio utzi zituen, ezta? Esan daiteke, bi izan zirela ondorio nagusiak. Batetik, Siriaren kantonalizazioa sustatu zuen Frantziak. Kantonalizazioak esan nahi du, saiatu zirela Siria mantentzen nolabiteko hiru pseudo estatutan, ezta? Hau da, Siriako gizartea erdibitzen konfesio sektarioen arabera, erlijioa erabiliz haien arteko liskarrak elikatzeko, ezta? Lehenago ez dugu aipatu, baina esan behar dugu Siria historikoaren ezaugarrietako bat beti izan dela multikonfesionaltasuna, ezta? Hainbeste zibilizazio pasada bertatik, eta hainbeste zibilizazio monoteisten sortzailea izan denez, ezta? Islama, judaismoa eta kristautasuna, gizarte sirioan identitateen edo nortasunen mosaiko bat dela esan genezak, ezta? Orain arteko Siriar erregimenaren konstituzioak da 28 etnia eta erlijio hori ematen zien aitortza aberriko kide eratzaile bezala. Eta bestetik, Siriarrek beti izan dute ohitura elkarrekin bizitzeko, nahastuta bizitzeko, zeremonia guztiek izan dute ofizialtasun berbera, hau da, Sirian Ramadama, Aste Santua, Gabonak eta ospatu izan dira denei emantzaile aitortza iguala, eta badago gauza garrantzitsu bat azpimarratzekoa. Mendebaldean erabiltzen ditugun paradigma asko ez direla bertan erabilgarriak, hau da, gehiengo eta gutxiengoen paradigma esaterako ez da erabilgarria Sirian. Zu mendebaldean askotan sistema politikoek ordezkatu nahi izaten duten gizarteren aniztasuna da, gehiengoa daukanari gizartean horren pisu proportzionala ematea esaterako administrazioan, polizian, armadan, judikaturan eta bar. Eta gutxiengoei ematea proportzionalki edo demografikoki dagokiena. Baina Siriako gizartean hau ez da ematen, zeren berdin duzuk ordezkatu 60% edo 5% trataera berbera izango duzula. Azken finean, denok konsideratzen baitira aberriaren parte, edo aberastasun. Orduan, oso ohikoa izan da Sirian, era guztietako konfesioak, elkarrekin otoitz egitea, haien elizetan, haien monastegietan, mezkitetan, eta bar. Ez da, nasketa erabatekoa izan da. Eta horregatik aipatzen dut hau, zeren Frantziara saiatzen dira hori eteten edo hori puskatzen. Horretarako, esaterako sortzen dute estatu bat Damaskon, beste bat kostaldean, Alauiten mesedetan, beste bat ekialdean Rezorren, hau da, sortzeko nolabaiteko liskarra, ez da? Bestalde batetik ere armadan edo administrazioan saiatzen dira erabiltzen incentiboak eta igoerak baita ere liskarra sortzeko. Momentu jakin batean, gutxiengo bati ematen zaizkio garrantzizko postuak esaterako indar armatuetan, beste kideak baztertuta utziz, era horretan elkarrekiko mesfidantzak eta etsaitasunak areagotu daitezen. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik, Siriak ere edo Siria historikoan mugak artifizialki eta arbitrarioki marrazten dira Siria historikoari berari dagozkion hainbat lurralde anputatuz. Horren adibide esanguratsuena izango litzateke gaur egungo Libano. Libano frantsesek sortutako estatu artifizial bada. Hau da, Siriatik banatzen dute dekretu bidez, segurenik interesatzen zitzaielako etorkizuneko Siria independente batek lurralde heradura txikiagoa izatea eta kostalde zati txikiagoa izatea, ezta? Itsasoa izatea beti baita estatu baten indargune bat. Eta beste alde batetik ere oso lurralde garrantzitsua ondareari dagokionez, Antiokia edo Alejandreta famatua erabakitzen dute Ataturken Turkiari oparitzea eta orduan usurpatzen dizkiote Siriari garrantzizko bi lurralde. Zer esanik ez ere, Palestina historikoa ere, Siriatik aldentzen saiatzen direla, bertan proiektu sionista egikaritu dadin. Beraz, ikus dezakegu Frantziar lurralde aginteak nolabiteko supremasismoz eta arabiarra gutxietxiz jokatzen duela une oro, bere interes imperialak defendatzeko eta batez ere errezagoa izan dedin Frantzia, Britainia Handia eta Asiako bere kolonial arteko konexio edo lotura horiek mantentzea eta horretarako giltzarria zen
arabiarrak elkarrengandik bananduko zituen politikak aurrera eramatea. Zatiketa bat edo aipatu dugun moduan kantonalizazio bat, ezta? Hori da, bai, azken finean bi politika horiek dira garrantzitsuenak Frantzian, naiz eta Siriar herriaren borondatearen kontra eraiki, hau da, Libanoren independentzia ez da ematen erreferendum baten bidez, edo Alejandreta ez da amputatzen bertako herritarrek ala nahi dutelako, baizik eta garaiko aginte kolonialak ala erabakitzen dutelako eta funtzionala zaiolako haren momentuko interesei, baina hor ez dago benetan herriaren inolako borondate demokratikorik. Horren froga da, Siriak ere progresiboki 30. hamarkadan eskumenak itzultzen hasten zaizkionean metropolia hasten direla atzera botatzen Frantziak aurrera eramandako lege guztiak, ezta? Beraz, erabat arguiatuz Frantziarrak ezarritako jurisdikzio hura Sirian. 1996an Siria estatu independiente bilakatzen da. Eta zeintzuk izan ziren estatu eta erregimen berri honen ezaugarri funtsezkoenak? Beno, deno dakigun bezala, Bigarren Mundu Gerraren amaierarekin nazio batuen erakundea sortzen da, eta horrekin batera estatu independente batzuk sortzen dira, deskolonizazioaren poderioz, eta Siriak kasu honetan 1956an estatu nazio moderno gisara egikaritzen da, ez bere jatorrizko mugekin, eta esateko Libano aparte geratzen baita, eta baita ere Antiokia edo Palestina edo Jordania, baina bere mugak nolabait ere eztabaidatu gabe, bere programa nazionala implementatzeari ekiten dio. Siriako programa nazionala askoz lehenagotik zetorren, 1919tik, eta esan daiteke bi printzipio nagusik markatu izan dutela bere, Sirian egon den erregimenaren zutabea, ezta? Bat litzateke multikonfesionaltasuna. Leheno esan dugun bezala, Siriak hainbat zibilizazio ditu bere oinarritzat, guztiak berezkotzat hartzen ditu, eta beraz saiatzen da denen eskubideak berdintasunean errespetatzen eta inolako diskriminaziorik gabe, ezta? Hau da, naiz erlijio batek ordezkatu 60% edo beste batek 5%, guztia aitortzen zaie beren papera Siriaren mosaiko identitate horretan, eta beraz eskubide berdinak ematen zaizkie. Hau da, Sirian ez da ezartzen printzipioz Frantziako laizidadea edo estatu laiko baten zutarria edo norabidea, nolabait esateko, estatu laiko batek, ez da, deno dakigu Frantziako kasuan bezala esan nahi du, erabateko banaketa irmoa ematen dela estatuaren eta erlijioaren artean, hau da, erlijioak publikoki ezin du inolazko ordezkaritzarik izan, ez estatuan bertan, ez eskolan, polizian, epaitegietan, diru laguntza publikorik ere ezin du jaso, ez da, mugatu behar da erabateko pribatutasunera. Hau ez da Siriako eredua. Sirian azken finean estatuak berak sustatu egiten du erlijioen presentzia gizartean, baina erlijio guztiena. Inolako desabantailari gabe o diskriminaziorik gabe bata bestearekiko, ezta? Eta esate baterako zentzu batean ere ez du ezartzen inolako janzkera koderik, hau da. Sirian eskolara esate baterako lehenago emakume bat joan zinteken bai beloa jantzita, bai zilborra agirian zuela, ezta? Denek izan zeukaten eskubidea bere janzkera edo bere ohiturak ordezkatzeko gizartean, ezta? Frantzian hori ikusten doa ez dela posiblea esaterako. Ez dago beloa eramatea baimenduta, erlijioa eskolatan sartzea esan nahi duelako. Edo beste alde batetik esaterako, zuke eraiki nahi bazenuen Sirian eliza bat otoitz egiteko edo denelako, edo zure jarduerak aurrera emateko, estatuak lizentziak eta baimenak ematen zizkizun eta inkluso diru laguntzak horretarako. Eta esaterako telebista publikoak zuzenean ematen zituen kristauen kasuan, gabonetako ospakizunak, Santuko prozesioak eta bar, ezta? Osea, horrek irudikatzen da erregimenaren izaera zein denez, alde batetik. Bestetik, beste ezaugarri bada, Siriar erregimen berriak ez duela onartzen nazioarteko potentzien tutelarik edo eskuhartzerik eskualdean, ezta? Hau da, Siria egikaritzen da inguruko, anai arabiarren aldeko estatu bezala, beraz ez du onartzen ez atzerriko eskuhartzerik, ez atzerriko estatu artifizialik eraikitzea. Eta hau talkan sartzen da Israeleko estatu modernoaren sorrerarekin. Kontuan izan behar dugu, Israeli zilegitasun ematen zaiola, ez? Behin holokaustoa gertatuta, sionistak saiatzen dira honi errentagarritasuna lortzen,
eta 1957tik aurrera mendebaldeko potentzien laguntzaz, jada hasten dira gaur egungo Palestinan, guztietako sarraskiak aurrera ematen eta bertako populazio zibilaren desplazamendua sustatzen. Nakba famatuan, bertan 7.000 bat palestinar errefuxiatu egon ziren eta asko inguruko estatuetan barreiatuak izan behar izan zuten diaspora famatua osatuz, nahiz eta Nazio Batuek emandako 181 bat ebazpenak zilegitasuna ematen dien haien jabetzak berreskuratu eta haien jatorrizko lurraldean berriro ere bizi ahal izateko, ezta? Beste alde batetik, esan barra dago, ezta, erregimenaren printzipioak hauek izan direla eta asko esaten da Siria egon dela gobernatuta orain arte Baz alderdia deiturikoagatik, ezta? Baina Baz alderdia 1973an iristen da boterera. Beraz, lehenagotik ere Sirian egon ziren besteratako alderdi batzuk, esaterako Bloke Nazionala, Partidu Nazionala ere deiturikoa, eta naiz eta politiketan desberdintasun batzuk egon, dene jarraitzen dituzten Siriako 1919ko programa nazionalak ezarritako bi printzipio funtsezko hauek. Gainera, Sirian ez da egia soilik Baz alderdiak izan duela ordezkaritza edo Bazen monopolio politikoa zegoenik, baizik eta alderdi ugarik ere eduki dute ordezkaritza Siriako ganbera legeietan. Esate baterako alderdi komunista ere, inspirazio universalagoa zeukan alderdi bat, Sirian beti izan da kuadro eta militante ugariko alderdi bat, gerora ere sortu ziren bestera bateko alderdiak, esaterako Frente Nazional aurrerakoia, edo esate baterako ere Bloke aurrerakoia, edo orain ez dut ondo goratzen izena, guztiek batzuek gehiago aldarrikatzen zuten nazionalismo siriarra, Baz alderdiak nazionalismo arabiarra aldarrikatzen zuen, ez da, arabiar herrialdeen arteko konvergentzia, baina esan behar dago denek errespetatzen zutela edo multikonfesionaltasuna eta Siriaren subiranotasuna eta Israelesko estatuarekiko argullo irmoa. Horiek esan daitezke, hemen ezinbestekoa da egitea berizketa ez da erregimen eta gobernu baten artean. Erregimenak, hau da, esan nahi du, estadu egiturak erabatekoak direla. Egiten dio referentzia konstituzioari, estadu aparatuari, poliziari, administrazioari, judikaturari, armadari eta bar, simboloi berai, ez da, simboloek esan nahi dutenari. Identitateari ere. Identitateari ere, ohiturei erregimen bat askoz ere iraunkorragoa da eta goi hierarkia batean goian dago eta gobernua azken finean da pertsonek osatutako zerbait, ezta? Partidu batek, alderdi horretako ministro, beste alderdi bateko ministrokin koalizioan eta gobernu bat aldatzea, gutxi gorabehera erraza da, hauteskunde bidez egin daiteke, estatu kolpeen bidez ere edo matxinada baten bidez, baina erregimen bat hankaz gora jartzea eta ura eraistea ez da gauza kontuain erreza eta denbora eskatzen du. Beraz, Sirian 1996tik gaur egun arte, hau da 2024ko azaror arte, erregimen hori izan da egon dena indarrean, eta bi printzipio hauek gutxienez argi egon dira. Baz alderdia iristen denean, ez da, alderdi baten nolabaiteko boterea areagotzen dela, baina horrek ez du esan nahi ez daudenik beste alderdi batzuk ere ordezkatu. Azken finean, Partidu Komunistak edo Frente Nazional aurrerakoia beti eduki dituzte haien eserlekuak ganberetan eta zeharka gutxi gorabehera babesa eman diote proiektu panarabiar honi. Eta zein haustura lerro izan zituen Siriar Errepublika Arabiarrak barne zein kanpo mailan gerra hotzaren testuinguru honetan? Esan behar dago lehenengo, Siria ere gerra hotzaren testu inguruan kokatzen dela bloke sozialistaren kin aliantzan, nolabait esateko. Hau da, batez ere 1959tik Sobietar Batasuna bilakatzen da erregimen berriaren sostengu nagusi, eraskotan. Siriari laguntza militarra eman ez esate baterako, airegintzan, artillerian, flotan eta bar, ematen dizkio ekipamendurik modernoena, gero ere Siriak horre Sobietar Batasunari esleitzen dizkio bere bi base naval bertan, Tartus eta Latakiakoa,
Errusiarrek izan dezaten kanpo proiekzio batez ere Mediterraneoko uretan. Aldi berean ere, Sobietar batasuna bilakatzen da azpiegitura obra askoren finantziatzaile nagusia, ez da, Takkako esaterako urtegia, ez da, famatura ingeniari sobietarrek eraikitzen dute, baita ere trenbide sarean parte hartzen dute Alemaniako Errepublika Demokratikoko hainbat eta hainbat langilek, errepideak eraikitzen dira, baita ere batez ere Alderdi 73an iristen denean ere nazionalizazio ugari egiten dira, edo esaterako ere lurrak banatzen dira. Sirian kontuan izan populazioaren kasi erdia landa eremuetan bizi zela, eta horietako asko lurra izateaz desjabetuta zeudela, ezta? Tradizionalki lurjabe handiak turkiarrak izan ziren, eta erregimen berreu saiatzen da nekazarien artean lurrak banatzen, eta horretarako guztiako garrantzitsua izan zen kanpoko patrozinatzaile edo sostengoak izatea, ezta? Sobietar batasuna kasu honetan, ez da behar baita ere lotura kultural handia zeudela, ezta? Garai bateko Rusian eta Siriaren artean kristautasun ortodoxoaren poderioz, ezta? Eta beste hainbat arrazoikatik, beraz, Siria bilakatzen da, Sobietar batasunaren zera bat, ezta? Aliatu nahiko sendo bat. Eta galderari erantzunez, erregimenaren izaera honek ekartzen dizkio bi arazo. Bat izango litzatekena barne mailan anaia musulmana deituriko mugimendu politikoarekin arazoak izan ditu beti ere Sirian, ezta? Honetarako azaldu behar dena da anaia musulmanak Egipton sortutako mugimendu politikoa direla 1928an mendebaldeko potentziek ezarritako izara modernizatzaileak alboratzen dituena eta nahi duena islamaren nagusitasuna gainentzea gizarte mailan, ezta? Orduan anaia musulmanek esaten dutena da, ezta? Estatu bat konfesionalizatu behar dela eta erlijio soil baten kolorea izan behar duela. Kasu honetan, Siriaren kasuan, anaia musulmanek soil nahi dute sunismoaren ordezkari izan, ezta? Ez da bakarrikan islamaren kontu bat, baizik eta islamaren baitan dauen korronte zehatz bat. Bai, da azken finean korronte oso zorrotz eta rigorista bat. Nahi dutena da, estatuak soilik ordezkatzea, erlijio bat ordezkatzea, eta zuzenbidearen jatorri bakarra islama izatea. Hau da, sharia legea sartzea, ez da? Horre dakartzan implikazio guztiekin, hau da, jende guztia derrigortuta dagoela, ez da, bere jantzkeratik hasi eta elikaduraraino, zeremonietaraino, ritualetaraino, haien arauak jarraitzera, ez da, beraz, polizia moral bat modura jarduten dute, orain ikusten ari garen bezala, eta hori batera ezina da, ez da, Siriak bertan zeukan izaera multikonfesionalarekin, zeren, azken finean Siriak babes berbera ematen ziren konfesio guztiei, demografia aintzat hartu gabe, ezta? Leno aipatu da bezala. Orduan, anaia musulmanek beti deitoratu izan dute barne mailan proiektu multikonfesional hau, esan izan den bezala, gizartearen gutxiengo bat ordezkatu izan dute, baina gutxiengo garrantzitsu bat, gutxiko gara 15% bat izango zatekena, eta 15% hau indarraren bidez saiatu izan da erregimena bera eraisten 3 aldiz, 20. mendean eta gerra hotzaren testu inguruan 2 aldiz saiatu zen, ezta? Eraisten bata izan zen 1973an, behin Alderdia gobernura ailegatuta, 1973ko matxina dau gogorra erreprimitzen du erregimenak kide guztiak eta espetxeratuz, baina ez du lortzen ere mugimendu guztiz neutralizatzea, eta berriro ere 1973tik 1982ra indarkeria episodiak eman ziren, gobernuaren eta anaia musulmanen artean, ez da zu behar Hamako hiriko akademia militarrare hartzea lortu zutela, eta Siriako gobernuaren erantzuna nahiko bortitza izan zen, eta berriro ere lortu zuen erreprimitzea, ezta? Anaia musulmanek ez zuten lortu erregimena eraistea, eta gogor jazarriak izan ziren erregimenaren gandik, eta izan da alderdi mugimendu bakarra jazarria eta debekatua izan dena Siria mailan, ez da, printzipio konstituzional oinarrizkoen kontra joan izan delako, baina hau geroago komentatuko dugun bezala, 2011an berriro ere errepikatuko den zeozer izango da. Batez ere nazioarteko mezenazgo eta patrozinatzaile ugari dituelako mugimendu honek. Beste haustura lerroa izango litzateke
kanpo mailan eman zena, ezta? Eta lotura zuzena duena Israelko estatuaren interes espansionistekin, ezta? Lehen esan dugun bezala, Israel eremu horretan bilakatzen da herrialde arabiarren aurkako baluarte bat bezala egikaritzen da, ezta? Eta Siriak hasieratik ez du onartzen estatu honen legitimidade edo zilegitasuna, ezta? Eta horregatik 1948 hasita haien arteko gerrak etengabekoak eta nolabait esateko periodizidade aldizkotasun handikoak izan dira. Horren adibidez daukagu esate baterako 1948an jada eman ziren enfrentamenduak eta geroago ezagunagoak izango ziren bi gerra famatuak. Ez soilik Siriak Israelen kontra egindakoa, baizik eta inguruko bizilagun arabiarrek ere. Gogoratu behar da, Egipton ere erregimen panarabiar bat egon zela boterean. Jabhat al-Nasserrek eramana, Jordanian beste horren beste, eta Iraken ere Saddam Husseinekin, ezta? Eta guzti hauek, Israeleko gerra esategatako 6 eguneko gerra hortan, 1977an, aurre egin izan zioten Israeli, baina nagusitasun aereo horrengatik Israel garaile atera zen eta Siriarentzako garrantzitsua zen beste lurralde bat usurpatu eta amputatu zitzaion, Golaneko gainak deiturikoa. Honen inguruan gogoratzea entzulei duela aste batzuk argitaratu genuela gure euskerazko lehen programa eta honen inguruan doa, Golango gainen inguruan. Ez da, programa horretan aipatzen genuen bezala, Golango gainak lurralde oso estrategikoa dira, zeren alde batetik, ikuspuntu militarretik, mendikate bat izanik, ingurua monitorizatzea ahalbidetzen dute era askoz eraginkorragoan, eta beraz, fortifikazio izaera badaukate, eta bestetik, baliabide naturali dagokionez, urgez erreserba ugariko lurraldea da, eta hori altxorra da, Mendebaldeko Asian, zeren deno dakigunez bertako klimaren poderioz prezipitazioak eskaxa dira eta ur eskaxia pairatzen dute inguruko herrialdeek, beraz urputzuen, ibaien eta beste hainbat urgez eskax hori dagoen lurralden kontrola izatea ezinbestekoa da, bai norbere beharrak asetzeko, bai inguruko aerioak askotan ere paretaren kontra jarri alizateko txantaiaren bidez. Beraz, Israelek egundoko garaipena lortu zen 1977ko anexio ilegal honekin, eta gero 1973an ez da zu behar berriro ere bizilagun arabiarrek Tisrin edo hebreeraz ezaguturiko Yom Kipurreko gerra abiarazi zutela Israelen kontra, eta berriro ere emaitza etzela izan haiek esperotakoa, ezta? Hau da, Israelek lortu zuen Golanen zati handienaren eremua bere esku geratzea, eta aldi berean ere Sinaiko peninsula ostu zion Egiptori. Gero mendebaldeko herrialdetan pairatu behar izan genituen albo kalte batzuk, zeren Arabia Saudik eta Israelen kontrako erantzun gisara petroleo erreserba ugari izanik erabaki zuten produkzioa etetea edo izoztea, eta honek ondori eskorrak ekarri zituen hemengo industrientzako, energia hornidura zentasunak izaten hasi zirelako, eta beraz koste handien poderioz langabezia eta desindustrializazioa hasi zirelako Mendebaldean edatzen. Gerra oso garrantzitsua izan zen. Zaztu behar gainera gerra honetan eremu desmilitarizatu bat eraiki zela Golango gainen inguruan, purpura lerroa deritzona, eta etzela inolako bakerik sinatu Siria eta Israelen artean. Hau da, Siriak teknikoki 2024 arte eta erregimena erori arte gerran jarraitu Israelekin, ez du Israelen existentzia bera ere onartzen. Esan behar da, nazio batuek Golaneko gainen usurpazio hau Israelek aurrera eramandako beste asentamendu ugari gisara ilegaltzat jo duela bere bazten guztietan, baina Israelek ez diela jaramonik egin erretiratziko deiei, eta beraz, hau gatazka lerro oso garrantzitsu bat izan dela, ezta? Zer esanik ez, Siria izan dela Israelekiko oso etxai nagusia, babesa eman dielako, ezta? Babes logistikoa, entrenamendu bidez eta bai arma hornikuntza bidez, Palestinar erresistentziako fakzio desberdine, horien artean Al-Fatah edo OLP famatu egin. Bai, hala da, eta, poliki bagoaz aurrera, eta hurrengo galdera, ia sartuko gea momentu garaikideago baten, sartuko gera gerra gotzaren osteko momentuan,
momentu honetan, gerra hotza amaitzerakoan, Siria mendebaldeko potentzien jomugan dago berriz ere. Nola egikaritzen da Siria Errepublika Arabiarraren kontrako etxeitasun hori? Bueno, esan bezala, Siriaren edo panarabismoaren loraldi hau ere azaltzen da, ez da, garai hartan mundu mailan ematen zen indar harremanekin. Sobietar Batasuna eta Estatu Batuen arteko gerra hotzaren lehia hori egikaritzen zen era desberdinetan, maila ideologikoan, inteligentzia mailan, ekonomia mailan, armamentuen lasterketa horretan ere, eta Siriak zen, Sobietar Batasunaren aliatu nagusia, eta horregatik, esaterako barne mailan ere izaten zituen tentsioak, bazekien hobeto neutralizatzen, kanpo babes askoz ere sendoagoa zeukalako. Baina gerra hotzaren amaierarekin eta Sobietar Batasunaren desegitearekin berriro ere eremu hau berrordenatzeko planak ere abiatzen dira, ezta? Estatu Batuetako administrazioan esaterako 80. hamarkadan oso famatu egin zen Alderdi Errepublikanoko belatz, gazteleraz halkon deitzen zaion, ezta, neokontserbadorek sortutako mende berriko proiektu amerikarra. Eta proiektu amerikar horren baitan, haiek esaten zuten, 21. mendearen sarreraren hasierarekin eragotzi behartzela, potentzial lehiakor batek indarra hartzea, eta hortarako esaten dute zazpi, ekialde hurbileko edo nolabait Magrebeko herrialde batzuk zerrendan jartzen dituztenak mehatxu direla, orden berri horretarako, eta eremu birkonfiguratu behar dela, birkonfiguratu azken finean da eufemismo bat esateko desegonkortu edo suntsitu. Plan honen berri jada eman zuen Wesley Clark, NATOko general ezagun batek, Jugoslaviako bombardaketan 89an bera zen general nagusi, eta 2001ko dorre bikietako atentatuen ondoren esaten du Donald Rumsfeld berak, Alderdi Errepublikako garaiko defentsa idazkariak esaten diola 5 urteren buruan 6 herrialde suntsituko dituztela, eta 6 herrialde horien artean Siria bera kokatzen da. Siriarekin batera, bertan agertzen ziren Iraken Saddam Husseinen erregimena, Muammar Gaddafiren erregimena Libian, Iraneko Ayatolen erregimena, Hego Sudan eta bar, hauek guztiak jartzen dituzten nolabait esateko jomugan, eraitsi beharreko erregimen deseroso bezala, bertan kaosa edatu dadin eta beste inolako potentziak ez dezan lortu nolabait gobernu egonkorrekin aliantzak egitea edo bazkideak izatea, Gaur egun egoera ikusi besterik ez dago, ikusteko plan hau gutxi gora bera implementatu dela, herrialde horietako askotan, gero ikusiko dugun bezala, kaosa eta gobernu falta dira nagusi. Eta oso garrantzitsua da esatea plan honek badaukala nolabaiteko konfluentzia aldez aurretik Israeleko plan imperialistetan, plan imperialistak ondo azaltzen dituen Ginon planaren baitan, Hau da, Ginon plana 1982an formulatu izan zen txosten baten bidez, eta txosten honetan esaten zen Israelen inguruko herrialdeak balkanizatu eta konfesioen araberako pseudo-estatutan banatu behar zirela, Iraketik hasi, Siria eta Sudaneraino, Ego eta Ipar Sudanen ikusten ari garen bezala, beraz, plan hauek ere argitaratuta zuten eta denbora kontua zen martxan jartzea, ematen duenez, 2001ko irailaren 11ako dorre bikien eraiste horrek bide eman zion garai hartako George Bushen administrazioari plan hauekin hasteko, baina Siriarena beranduago egikaritu bazen ere, Siriaren kontrako lege publikoa bazuen, esaterako 2004an okerrezpanago Syrian Accountability Act atera zen Kondoletza Ritzi Amerikako Estatu Batuetako administrazioko kanpo arduradunaren eskutik, eta bertan esaten zen Estatu Batuetako administrazioak kongresuari edo kongresuaren onespena izan da Siriaren kontrako ekintza koertzitiboak aurrera eman zitzakela, hasita zigor ekonomikoetatik besteratako zigorretak, nolabait esateko. Esan dut, aipatu dut Amerikako Estatu Batuetako eta Israeleko plan batzuk zeudela, baina baita ere Siria zegoela nolabait ere inguruko potentzia regionalen, baita ere jomugan edo bazituztela baita ere interesak
edo Siriako erregimena aldatzeko edo bertan tentsioak auspotzeko, ezta? Kontuan izan behar dugu, leheno esan bezala, Siria dela pasabide edo igaro beide garrantzitsu bat gauza askotarako, ezta? Zetako ibilbideari referentzia egin diogu, baina 21. mendean garrantzi hartzen du, ezta, baita ere gasaren esportazioak, esaterako. Eta hor interes kontrajarriak zeuden inguruneko potentzien artean. Esate baterako, Katar eta Arabia Saudiak, mendebaldeko herrialdekin aliantza hertsiak dituzten bi herrialde hauek, gas erreserba ugari dituzte eta gas erreserba horiek nahi zituzten kanalizatu Europarantz, eta horretarako Siria pasabide estrategikoa zen. Baina Siriak baita ere aliantzak zituen inguruko beste herrialde batzuekin, ezta, garrantzitsuena Iranekin esaterako, eta Iran ere gas ekoizle eta esportatzaile garrantzitsua denez, gasedukto bat eraikitzeko plana zeukan bere herrialde aliatuekin, ezta, Irakekin eta Siriarekin, zeren Irak ere gogoratu behar da 2003an Saddam Husseinen erregimena erorita ez dela lortzen, ezta, mendebaldean aldeko erregimen irmori jartzea bertan, eta txiite gainera protagonismoa lortzen dutela, eta beraz indartzen dena da Teheran, Bagdad, Damasko, Beirut eta resistentziaren ardatz hori edo zubi hori. Beraz, hori ere energia ibilbidetan irudikatzen da, eta horregatik jada 2010an Bashar al-Assaden gobernuak, Hafez al-Assaden semeak, behin ja gobernuan zegoela, lizentziak eta baimenak ematen ditu, gasedukto hori Siriatik igaro dadin, eta horrek inguruko petromonarkia hoien interesak auzitan jartzen ditu, beraz hoiek jabere badaukate mesfidantza edo etxaitasun bat Siriarekiko. Eta horri gehitu behartzaio baita ere iparraldeko bizilagunak, ez da zeuzkan tentsioa handiak, zeuzkan tentsioak Siriarekiko. Zeren ez daztu behar 2003tik aurrera, ez da Turkian ematen dela baita ere Tayyip Erdoganen gobernuaren benetako politiken irudikapen bat. Tayyip Erdogan, debakigun dezela, anaia musulmanen kide izan zen, gaztea zenean, berak beti nahi izan du alde batetik Turkiaren beranen islamizazioa sustatu eta Ataturkek Errepublikak ezarritako laikotasunarekin bukatu, eta beste proiektuetako bada kanpo politika neo-otomanismoaren zera hori, ezta? Berpizkunde hori. Beraz, Sirian ere abagune ikusten du atzaparrak sartzeko. Ez daztu behar baita ere aurreko gobernuarekin Siriak harreman estua zeuzkala Turkiarekin, zeren esate baterako Turkiarekin merkataritza askeko akordio bat sinatuta zeukan, eta ez baita ere pertsonen zirkulazio askerako aukera zegoen, ezta? Siriako herritarrak Turkiara joan zitezen bisadu hau baten beharrik gabe, eta baita ere Turkiako hiritarrak Siriara joan zitezen turismo egitera, eta bar, harremanak nahiko emankorrak ziren, baina gobernu horren etorrerarekin eta neotomanismoaren berpizkunde horrekin Siria baita ere Turkiaren interesen gatibu bihurtzen da. Eta horrek gehitu bertzaio baita ere leheno aipatu ez duan kontu bat, eta Siriak ere nolabait insurgentzia kurdua babestu izan duela Turkiako lurretan. Hau da, Siria izan da Turkiak errepermitutako, ez da, kurduen hartzaile, errefuxiatu kurduen hartzaile nagusi bat, eta aukera, erretaguardia ere izan da haien borroka sustatzeko. Beraz, Turkiak beti izan du baita ere Siria baita ere jo mugan horregatik, eta izan dituzte elkarren arteko tentsio diplomatikoa arazoni dagokionez. Aipatu gudan bezala labur biltzeko guzti hau, ez da bakarrik mundu mailako potentziek esate aterako estatu batuak, Frantziak ere, beti izan baitu leheno esan bezala, ez da gorroto historiko bat Frantziarekiko, eta ja bere agintepean egon zenean, saiatu zen herrialdeak antonalizatzen, arrakastarik izan gabe, eta Frantzia aparte, inguruko potentzia erregionalek baita ere nahi zuten, Siria desegonkortu haien interesak babestu izateko. Beraz, 2011ko egoera hau Siriarentzako etzen munduko honena, ez da, kanpo ingerentziak ebitatzerako orduan. Gogoratzen dut 2011an udaberri arabiarrak deitutako prozesu hori ematzela inguruan. Gogoratzen dut Tunisia, gogoratzen dut Gaddafiren Libia, Egipto, eta noski Sirian ere protesta oso nabariak egon ziren.
Eta, claro, horrelako kontekstua edo egoteko, ze arazo zituen Siria garai hartan? Bai, barne mailan aipagarria da Siriak momentu horretan zituen arazo ekonomiko batzuk, ezta? Jendartean ezin egona areagotu besterik ez zutenak egin. Arazo garrantzitsuenetako bat izan zen Siriak 2005-tik 2011-ra azkeneko 6 urteetan pairatu izan duen lehorterik larriena pairatu zuela. Prezipitazio eskasak ziren eta horrek nekazaritza ekoizpenean eragin nabarmena izan zuen. Ez daztu behar Siriaren jarduera ekonomiko garrantzitsuenetariko bat nekazaritza bera dela, hau da, gariaren beraren ekoizpena. Beste sektore ekonomiko garrantzitsu batzuk dira turismoa eta baita ere hidrokarburuen ekoizpena, baina nekazaritzak egundoko garrantzia du, zeren populazioaren erdia gutxi gora bera landa eremuetan bizi izan da historikoki. Eta lehorte honen poderioz, nekazaritza ekoizpena hasten da murrizten, eta aldi berean Siriak jada ezin du bere esportazio gaitasuna galtzen du gariari dagokionez, beraz hasten da bere kontu korronteko balantzan defizit komertzialak edukitzen, ezta? Eta beraz importazioak ordaintzeko zailtasunak ere izaten hasten da, divisa eskasia pairatzen hasten delako, ezta? Deno dakigu herrialde batek azken finean divisa eskasia duenean, ezta? Eta ezin duenean kanpo operazioak ezin dituenen aurrera eman, zorpetzea besterik etzaiola geratzen askotan, eta ondorioz Siriak aro honetan eskatu behar izaten dio nazioarteko moneta funtsari mailegu bat, ezta? Kontuak orekatzeko, maileguak ematen dizkizutenean, beti normalean baldintza batzuen menpe egoten dira, eta nolabait nazioarteko moneta funtsa beti mailegu bat ematen duenean herrialde horri eskatzen dizkio, ezta? Austeritate neurriak implementatzea eta Siriatzen salbuespena izango. Beraz, neurri horietako bat eta ezin egona sortu zuena izan zen nekazaritzari diru laguntzak kentzea. Diru laguntzak kentzea edo murriztea era oso nabarmen batean. Honek nekazari askoren bizi sustengoa auzitan jarri zuen, eta nekazari askok bizibide hobe baten bila hirietara jo behar izan zuten. Aldi berean, liberalizazio ekonomiko honen poderioz, hiriak garrantzia gero eta handiagoa hartzen hasi ziren, ezta? Turismoari begira bizi zirelako gehien bat, eta zerbitzu jarduerei begirako orientazioa zeukatelako, baina aldi berean gizarte kohesioa uzten ari zen, hau da, desberdintasun sozialak areagotzen ari ziren. Historikoki Siria nahiko erregimen sozializatzailea izan duenen eta nahiko birbanaketa politika handiak eraman direnez, desberdintasun sozial apalak zituen herrialde bazen, zentzu askotan Europako herrialde askoren azpitik ere kokatzen zen, baina neurri liberalizatzaile hauekin desberdintasunek gora egin zuten. Horren adierazle nagusia da Gini koefizientea esaterako. Deno dakigu, ez da, Gini koefizienteak diru-sarreren desberdintasuna neurtzen du, 0 litzateke erabateko berdintasuna eta 1 litzateke erabateko desberdintasuna, ezta? Siriak 2000 urte hauetan 0,23 egiten du salto, gutxi gora bera, Europako herrialde homologo gehienen antzeko adierazlea edukirik, baina desberdintasun sozialek gora egiten dute, ez? Turismoa, deno dakigun bezala askotan, gizarte disfuntzional baterako aurrera pausoa da, eta honek ezin egon handia sortzen du gizartearengan, ezta? Orduan, testuinguru honetan, eta udaberri arabiarren testuingurupean baita ere, hasten dira ematen protesta batzuk gizartearen aldetik, ezta? Diskonforme zegoena gobernuarekin edo gobernuak ezarritako politika batzuekin, ezta? Baita ere, baita ere eskaera demokratizatzaile batzuk ere bazeuden, eskatzen zutenak, ezta, Baath alderdiaren monopolio politikoa bukatzea, baita ere gobernuak bere eskutan zeuzkan gehiegizko salbuespenezko edo larrialdiko botereak bertan bera geratzea, pluraltasun politikoa handiago egotea, eta bar, baita ere nekazaritzari diru laguntzak berrezartzea, eta bar. Baina protesta hauek zilegiak ziren eta etzeduen kanalizatuak violento batean, ezta? Hasiera batean protesta hauek ez dute auzitan jartzen erregimenaren beraren izaera. Ez dute nahi Siriaz erdibitzea, ez da ere, bere izaera multikonfesionala auzitan jartzea, ezta? Baina handik gutxira argi geratzen da, grupuskulo batzuk edo nolabaiteko mugimendu batzuk berriro ere
anaia musulmanak saiatzen direla protesta hori kapitalizatzen eta erreditu guztiak bereganatzen, eta azten dira hori indar armatuen kontrako sabotaiak eta indarkeria ekintzak aurrera eramaten, herrialdean tentsioa areagotu dadin, eta gobernuak erantzun dezan era bortitz batzean, nazioarte mailan geratu dadin erabat deskreditu egoera batean. Orduan ikus dezakegu testuinguru honetan bi motatako protesta daudela, batetik era baketsuan antolatzen direnak, baina hau aprobetxatuta anaia musulmanak saiatzen dira kapitalizatzen. Udaberri arabiarrak gogoratuko dugu baita ere eman zirela zenbait herrialdetan aro honetan, eta Udaberri arabiarrak denborarekin frogatu da kanpo ingenientziaren poderiozko mugimenduak izan zirela. Ez daztu behar ere, mendebaldearen aliatu ziren herrialdetan protestak egon baziren, ez zirela edabideetan azaldu, eta horiek erreprimitu zituzten erregimenei, esaterako Arabe Saudik Bahreinen edo Emiratuek, Katarrek eta bar, ez zutela inolako errepresaleri jaso protestak erreprimitzeagatik, eta aldiz mendebaldearentzako desoroso ziren herrialdek egindako protestek ikaragarrizko estaldura mediatikoa jaso zutela. Siria kasu, Egipto baita, Libia eta bar, baina horren atzetik zeuden koloretako irautzetako hainbat eta hainbat estrategia, gogoratzen dut Sarsa Popovic, lehenengo koloretako irautzetako egietako bat, hau zen ekintzaile serbiarra, Slobodan Milosevicen erregimena eraisteko lanean ibili zen zeratako bat, buruzagietako bat, berak esaten zuen, berak aholkularitza eman ziela bertako aktivista askori, desobedientzia zibiliko tekniketan, gobernuak fortzaz ezaten amore eman zezan, gero ere sare sozialen erabilera ere deno dakigu askotan nola erabiltzen den, eta nola erabilizuten baita ere jendea plazetara gerturatzeko, eta bar, eta hainbeste iraupeneko erregimenak aste batzuek buruan botatzea ez dirudi oso zera denik, oso espontaneoa denik ikuspuntu guztietatik. Eta esan bezala, Siriatzen salbuespen izan. Sirian kontua da, horrek gehitu bartzaio, anaia musulmanak ez duela arrakasta lortzen gobernua eraizterako orduan, eta beraz, hasten dela aurrera ematen era guztietako ekintza saboteatzaileak. Honen aurrean, Siriako erregimenak esan behar da hainbat kontzesio ematen ditzkiela, manifestariei, haien beharrak edo haien eskakizunak alde neurrian behintzat asetzeko. Horien artean batzuk aipagen itzake. Esate baterako erregimen siriarrak larrialdi egoeraren amaiera sustatzen du. Larrialdi egoera esan behar da zegoela kontemplatuta edo zegoela pentsatuta Israeletik etortzitezken espioitza eta era guztietako ekintzei aurre egiteko mekanismo bezala, Gero esate baterako ere 300.000 kurduri siriar hiritartasuna ematen die, konstituzioan alderdiaren monopolio politikoa abolitzen du, 2012ko erreforma konstituziogile berria martxan jartzen du herrialdearen izaera multikonfesionala areagotu dezan, eta baita ere hauteskundea deitzen ditu, herritarrek haien boza eman dezaten nahi duten gobernuaren inguruan. Baina, kontzesio guzti hauek kontuan izan da ere, nazioarteko komunidadeak eta batez ere anaia musulmanek beraien ekintzekin jarraitzen dute, eta egoera honetan aldatzen dena alderatuta aurreko bi altxamenduekin da, kasu honetan anaia musulmanek jasotzen duten baliabide sorta are ugariagoa dela, eta baita ere jasotzeko daukaten erreztasun logistikoa asko handiagoa dela. Zergatik jasotzen dute laguntza logistiko hau era askoz ere oparoago batean? Neurri handi batean Siriak bere mugen gaineko kontrola oso era lausoan kontrolatzen zuelako. Arrazoi oso simple bategatik, bere ejerzitoaren zatirik ia handiena Golaneko gainen inguruan zeukalako Israelekin daukan gerragatik. Beraz, bere efektibo edo baliabide nagusienak bertara bideratu da zeuzkan. Orduan, beste mugetatik, Jordaniarekin sigue daukan mugatik, Turkiarekin daukan mugatik, eta errebelde matxino hauek hasten dira jasotzen era guztietako baliabideak. Gaur egun, esate baterako ezaguna da, gerora filtratu den moduan,
CIA berak Estatu Batuetako inteligentzia zerbitzu nagusiak Time Bersik Amor operazioa deritzona martxan jarri zuela, Turkiako Inzirlik base militarrean hainbat eta hainbat mertzenario jihadista entrenatzeko, ezta? Beraz, han entrenamendua, insurgentzia tekniketan kapazitazio eta bar emateko, ezta? Eta gero horiek, behin entrenatuta, muga zeharkatuta sartzen dira eta hiriak setiatzeari edo auzo batzuk hartzeari egiten diote, berdin Jordanian, eta bar. Horrez gain esan behar da, baita ere Golfoko monarkiek ere, haien petrol asko birziklatzen dituztela talde hauei babesa emateko. Eta babesa emateaz aparte, ez da altu behar, esate baterako Katarrek bere botere biguneko tresnetako bat erabiltzen duela, Al Jazeera katea. Al Jazeera katea Katarrek ia esklusiboki finantziatutako telebista katea da, mundu mailan edo gainera herrialde arabierretan gehien jarraitzen den telebista katea da, eta bertan errebelde matxinoi hasieratik ikaragarrizko babes mediatikoa ematen die, eta aurkezten ditu haiek munduaren aurrean ez da errebelde moderatu bezala edo nolabait Siriara demokraziara manai dutena regimen sanguinario baten aurrean. Beraz, gerra zera izatez aparte, ez da, gerra proxy bat izatez aparte, nazioarteko potentzia desberdinek finantziatutako eta entrenatutako mertzenarioak Sirian sartzeaz aparte, iritzi publikoaren iruditeria manipulatzera bideratuta ere badoaz, ez da, haien inguruko zuritzea emanez eta baita ere gatazkaren errelatoa distorsionatzeko asmoa izanik, ez da, beraz, 2011tik 2012tik aurrera ez daztu behar, kanpo ingerentziarik gabe ezinbestekoa dela talde tafkiri edo talde jihadista hauen operatibidadea mantentzea, ez da, kanpotik jasotzen dituzten era guztietako baliabideak kontuan hartu gabe. Naiz eta ez duten lortzen hasiera batetik gobernua eraistea, hau da, ez dute lortzen ez da ere inungo lurralderen gaineko kontrol efektiborik edukitzea, baina lortzen dutena da, hiri askotako, ez da, adibidez Alepoko edo Hamako eta Homseko auzo askotan, akademia batzuk edo etxebizitza edo auzo batzuk haien eskutan erortzea, eta haiek edukitzea haien kontrolpean, gizaterea, populazio zibila askotan ere, gatibu bezala hartuta, ez da, orduan horrek irudikatzen du gatazka oso bortitza izango dela, batez ere oso ezaugarri urbanoak, hiriko ezaugarriak izango dituelako, eta hirietan ematen diren borrokak askotan askoz ere oholtsuagoak izaten dira, ez da? Bortitzagoak askotan ere. Bortitzagoak eta naiz eta milizia jihadista batek ez eduki hiriren kontrola, ez da, esaterako Damasko inguruan ere, Damaskon entzuten uste dut auzo bakar batean ere presentzia handirik izan, baina inguruko periferiako eremuetan, ez da, Dara goratzen dut, besteren bat ere hori ez dut goratzen izena, baina eremu horietan haien kontrolpean edukitzea, orduan haiek bertatik botatzea oso lan nekeza da, ez da, eta dakartza ikaragarrizko edo imaginazioa den suntxipen bat dakar, normalan bezala. Sartu gea Siriako gerran jada, sakontzen, ez dugu sakonduko pila bat, baina azalerako gerturapen bat oso garrantzitsua da horrelako kontuak ulertzea. Zein rol jokatu zuten mundu mailako, zein eskualde mailako potentziek Siriako gerra hori auspotzen? Anaia musulmaneko talde hauek ikaragarrizko babesa jasotzen dutela inguruko herrialdeen artetik, ez da? Aipatu dugu Turkia bera, Arabia Saudi, Katar, Frantzia berak ere babesa ematen die talde matxinoei, Israelek ere zer esanik ez, zentera delako ezaguna ez da, Golango gainak ere erabili zituztela kanpamendu militar bezala, Jabatak Nusrako matxinoei babesa emateko, bertatik igaro zen Netanyahu gaixo matxinoi bisita egitera, eta kamarien aurrean babesa dirazera. Golango gainak erabiltzen zituzten talde jihadista hauetako asko eta asko, arreta medikoa jasotzeko Israeleko armaden aldetik, beraz, imagina dezakezue ze puntutarainako injerentzia izan zuen Siriak kasu honetan, ez da? Etengabeko laguntza fluxua eta emaria jasotzen zuten talde hauek nazioarteko potentzien aldetik, eta hortaz aparte, kasi laguntza garrantzitsuagoa zen hemengo jendearen iruditeria moldatzea, ez da? Eta horregatik
hemen mendebaldeko iritzi publikoak iturri mediatiko oso mugatuen bidez jasotzen zuen informazioa, eta gerora jakin den bezala, iturri hauek ere oso sesgo informatibo oso mugatua zeukaten, esate baterako, gaur egun jakina da, ezta, giza eskubideen siriar behatokia deritzonak, gazteleraz Observatorio Sirio de Derechos Humanos, era horretan hobeto ezagutuko duzue, nola zen kasi Sirian gertatzen ziren gauzen inguruko monopolio informatiboa zeukan iturri bakarra. Naiz eta gerora frogatu den, ezta, Londresen edo egoitza zeukala, eta baita ere MI6 edo Britainia Handiko Inteligentzia Zerbitzuaren beste palanka bat besterik etzela. Kontua da, hemengo hedabide guztiek, hasi egunkari nagusinetatik, telebista kate nagusietara, hori erabiltzen zutela iturri bakar bat bezala Siriaren inguruan informazioa emateko. Gero ere esan behar da, ez da, kazetaritzan oinarrizkoa dela informazioa kontrastatzea. Informazioa kontrastatzeko hainbat iturri behar dira, eta horretarako hedabidek normalena da korresponsable bat bidaltzea gatazka hori gertatzen ari den lurraldera, informazioa alderdi anitzetatik jaso dezaten. Kasu honetan, hedabide nagusik eta gaur egun dirua aurrezteko da ez dute lan hori egiten, eta beraz, iturri honetatik soilik jasotako informazioa helarazten zieten hiritarrei ezer kontrastatu gabe. Eta beste alde batetik, baita ere azpimarratu behar da, gobernuz kanpoko erakundeen esku hartzeare oso nabarmena izan dela gatazka honetan, edo naiz eta gobernuz kanpoko erakunde bere buruari deitu, praktikan ez dute jarduten jendeari laguntza humanitarioa emateko agente bezala, baizik eta gerra zikina edo gerra kognitiboa aurrera emateko tresna dira, ezta? Esate baterako oso ezagunak izan ziren Sirian White Helmets edo kasko zuria deituriko mugimenduak, Amnistia Internacional bera edo Human Rights Watch guztiek, edo ia denebintza jasotzen zuten kanpoko gobernuen finantziazioa edo George Soros bezalako magnate laguntza, ez da, esate baterako Human Rights Watch zerak, gobernuz kanpoko erakundeak 100 milioiko laguntza jasotzen urtero Siriaren inguruko albisteak editatzeko. Oso ezaguna da esate baterako White Helmets taldeak, ez da, nola aurrera eraman zituen nolabaiteko muntaiak esan behar da, edo antzerkiak irudikatuz populazio zibila gobernuaren eraso kimikoen biktima izaten ari zela. Hori guztiak gero Britainia Handiko parlamentuko ikerketa batzordeko txosten batek argi utzi du, ez zeukatela errealitatetik ezer, baina simulazioak egin izan zirela, ez da, nazioarteko iritzi publikoari helarazteko erregimen despotiko bat ari zela bere herritarrak masakratzen era indiskriminatu batean. Ez daztu behar, era honetako muntaien bidez Siria nazioarteko esku hartze zuzen baten biktima izateko zorian izan zela, esate baterako 2013an eraso kimiko hauek leporatuta, naiz eta Errusiaren eta Txinaren segurtasun kontseiluan emandako betoaren bidez eragotzi zen eronetako kanpo erasoa, baina esate baterako akusazio hauek ondorio oso ezkor bat utzi dute Siriarekiko. Dela arma kimikoen beraien desegitea eta entrega selektiboa. Arma kimikoen garrantzia ulertzeko Siriarentzat aipatu behar da oso instrumentu disuasorio garrantzitsua izan zirela Israelen aurrean. Kontuan izan behar da, arma kimikoa direla herrialde pobreen arma nuklearrak. Hau da, ez daukatenek hainbeste baliabide arma nuklear bat edo edukitzeko, finantzatzeko edo gero mantentzeko, arma kimikoak eraikitzen dituzte askoz ere artisauagoa delako edo askoz ere merkeagoa delako, eta gaitasun suntsitzailea parekoa ez da izango, baina oso ondorio ezkorrak ere izan ditzake. Eta hau, Siriak Israelekin gerran egonik, beti erabiltzen zuen arma disuasorio bezala entitate sionistaren aurrean, kanpo erasoetaz immunizatu ahal izateko. 2013ko akusazio hauen menpegonik, Siriak bere arsenal kimiko guztia suntsitu edo behintzat desegin behar izan zuen nazioarteko behatoki desberdinen ikuskaritzapean, akusazio hauek etorkizun batean alboratu ahal izateko. Hone guztiak argi dago, Siria utzi zuela bere oinarrizko tresna bat gabe Israelen erason aurren, eta geroztik Israelek
kasi inolako gupidarik eta inolako galgarik gabe bombardatu ahal izan duela Siria, errepresaliarik ez baitzuen espero. Herrialderen aldetik, beraz, hor ikus ditzakegu ondorio ezkorretako batzuk. Gero ere, medien aldetik aipagarria da, nola, anaia musulmanen kide hauei esate baterako ez da, oposizio moderatua edo errebelde moderatuak deitzen zitzaien, naiz eta guztia, erabiltzen zituzten metodoak oso bortitzak izan, ez da? De hecho, gazteleraz edo derrebanakuellos deitu izan zaie, erabiltzen zituzten metodengatik, ez da, harrapatzen zituzten disidente guztiei, hau da, hereje deiturikoei, lepoa mozten zieten, publikoki humilatzen zituzten, eta, sarraski gupidagabeak egikaritzen zituzten inolako lotxari gabe. Eta horretaz gain gainera, ez da ez du behar, tafkiri edo behintzat jihadista hauetako asko eta asko ez zirela siriarrak, baizik eta herrialde askotatik etorritako mertzenarioak zirela. Errekrutatuak izan ziren milaka herrialdetan, batez ere Asia erdialdetik hasi, ez da, Uzbekistan, Turkmenistan, Kirgistan eta Barretatik hasi eta Hego Amerikaraino. Esate baterako urte berean, ez da, Siriatik kanpo Gaddafi boteretik kendu izan zenean eta matxino hauek esekutatu zutenean, horietako askori bideoan entzuten zaien bezala gazteleraz ari ziren hizketan, Kolombia edo inguruko azentu batekin, ez da, beraz, hor ikus dezakegu zeratako implikazioa izan duten nazioarteko potentziek herrialde guztietako mertzenarioak finantzatzerako orduan. Honek ondo irudikatzen du etzela Siria mailako gatazka endogeno bat, baizik eta kanpotik ekarritako elementu proxiez osaturiko gerra bat, ez da? Esan behar da, Sirian saiatu zirela errepikatzen Libiako eredua. Hau da, Libian lortu zuten hiri bat, Tripoli edo Bengazi, ez dakit, bietako bat okorrezpanago bereganatzea talde matxinoek, eta bertan gobernu askea edo nolabait nazioarteko errekonozimendua zeukan gobernu bat martxan jartzea, ezta? Era horretan, Libiar herria ordezkatzeko nazioarteko komunitateen aurrean. Siria saiatu ziren hori egiten Alepo hiriarekin, zela Siriako hiririk garrantzitsuena, baina ez zuten lortu naiz eta baliabide guztiak horretarako eduki, eta beraz, ezin izan zuten proklamatu haien zonalde esklusibo berri hori, Sirian gerra zibil bat zegoela aldarrikatzeko. Ez da, aztu behar baita ere, Siriako agertokiak ez dituela betetzen, ez da, gerra zibil baten ezaugarriak. Hau da, gerra zibil bat egoteko, bi edo hiru gutxienez talde egon behar dira lurralde baten gaineko kontrol homogeneoa daukatenak, lurralde horren gainean indarkeriaren monopolia daukatenak, eta herritarrei zerbitzuak, oinarrizko zerbitzuak emateko kapaz direnak, ez da, hasita zabor bilketatik, arreta medikuraino, eta aldi berean, nazioarteko herrialde batzuen errekonozimendua behar dutenak. Sirian hau ez da ez bai dute lortu errebeldeek inolako lurralde homogeneo baten gaineko kontrol jarraiko horrik izaterik. Ikusi dugu gerra nola hasten da, ikusi dugu zein den testu ingurua, ikusi ditu ere Siriaren aurkako arerioak, baina horren aurrean ere Siriak bere aliantzak zituen. Komentatu ezakezu pixkat Siriak izandako aliantzen edo ze potentziak lagundu zuten Siriar-Arabiar Errepublika? Bai, Siriar estatuaren aliatuen artean bereizi behar dira alde batetik estatuak haiek eta baita era guztietako miliziak edo talde irregularrak lagundu diotenak, ez da, hiriak eta askatzen eta bar. Estatuen artean, aliatu historikoena esate baterako Errusia izango litzateke, ez da, arrazoi askorengatik, lehen aipatu bezala Sovietar Batasunaren garaitik Sirian bi base nabal garrantzitsu dauzka Errusiak oraindik ere, gero beste alde batetik ere Siria beti izan da Errusiar armadaren, Errusiar armamentuaren erosle edo berezero garrantzitsu bat, hartu eman ekonomiko nahiko oparoak izan dituzte beti, eta baita ere elementu kulturalak ere hor daude, ezta? Kristautasun ortodoxoaren, anaitasun ortodoxoan nolabait zegoen Siriako kristauen eta Errusiako kristauen artean, eta horregatik Errusiak beti ikusten zuen Siria oinarrizko aliatu bezala.
Beste aliatu garrantzitsu bat dudari gabe Irango Errepublika Islamiarra izango litzateke. Aliantza hau gehien bat 80. hamarkadatik aurrera datorrena da. Ayatoleen erregimen hau 79an iraultza islamiarrekin batera sartzen da boterean, eta Saddam Husseinen Irakekin gerran dagoen bitartean Siriak Irani ematen dio babesa, beraz Iranek babes hori itzularazten dio gerra hau pizten denean. Gero ere ez da zu behar Iranek Beiruterekin konexio hori mantentzeko Siria trampolin bezala ezinbestekoa zuela. Ardatz bera delako. Hori da. Nolabait ere erresistentziaren ardatz horretan, Teheran, Bagdad, Damasko, Beirut separatzina direlako. Ez da zu behar, baita ere Iranek Libanoko Hezbollah taldea, Siriaren bidez ere armatu izan dutela, era horretan ailegatu arazi zera guztietako urnikuntzak, muniziotik hasi, elikagaietara, inteligentzia dispositiboak, eta bar luze bat. Eta Iran ez aparte gero ere Siriak jaso izan du batez ere aipatu duan Libanoko Hezbollah talde insurgentearen laguntza, ezta? Gainera laguntza hori askotan Iraneko aholkulari militarrekin batera ezinbestekoa izan da, zeren Siriako enfrentamenduak edo borrokak izan dira eremu urbanizatuetan gehien bat. Eta Siriako armada Siria batean etzegoen prestatuta borroka irregular hauetarako, zeren bere prestakuntza zegoen bideratuta armadaz armada borrokatzeko. Israelen kasua, ez da? Aipatu genituen aurrekoan Golango gainak, hor gudu bate baterakoan, gudua bera egikaritzen den eredua da erabat desberdina, ez da hirietan emango zen, beste paisaia oso desberdin baten, orduan bertan, teknikak, materialak, instrumentuak, armamentua erabat desberdina da. Hori da, azken finean, hirietan eta beste bateko adistramendu bat behar dute soldadu ez da borrokatzeko, eta Siriar armadako soldadu kasu askotan ez zeukaten, beraz, era horretan, esperientzia gehiago zeukaten, miliziak hasi ziren bertan laguntzen, horien artean, Iraneko milizia auxiliar ugari, Hezbollako baita ere borrokalari ugari, eta haien poderioz, haien eskerrak askatu izan ziren hiri asko, horien artean Alepo bera. Aleporen askapenean garrantzia handia izan omen zuen, lidergoa behintzat Suleimani Iraneko ofizial fanatuak, 2008an Donald Trumpen administrazioak hegaldi diplomatiko batean erail zuena nazioarteko lege guztiak hautsiz, eta baita ere Hezbollako miliziek, ez da, gerra irregular horretan pilatutako esperientzia oso altxor preziatua zelako eta ikaragarrizko esperientzia zeukatelako. Beraz, Siriar armadak kasu honetan jauzi eman behar izan zuen era irregularrago batean borrokatzera, batez ere askatzeko zeuden eremuak ez zirelako aiara inospito batzuk edo, baizik eta eremu urbanizatuak. Homsen, Alepon, Haman, Resorren, kasu guztien borroka oso doltsuak aurrera eman ziren, ez da, Stalingradoko garaiak pixka bat gogoraraziz, ez? Non borrokak hasi zen gehiago kalez kale, etxez etxe edo gelatik gelarakoa. Sartu gera gerran, baina zein da gerraren bilakaera? Eta nola geratzen da egoera 2018an? Gerraren ingurumariak aztertzea oso komplexua da, baina nola esateko 2012-2013ko anaia musulmanen matxinada honek kanpoko laguntza guztierekin ez du lortzen benetan gobernua bera edo erregimena ere eraistea, leial mantentzen delako, eta batez ere populazioak ere ez duelako erregimen aldaketa sostengatzen, ez da. Baina, gerrak izaten ditu fase desberdinak, eta 2014tik aurrera egia da talde matxino ugari hauez gain, ez da, esan duguna, Jabhat al-Nusra eta HTS eta abar hauez gain, Daeshek hartzen du protagonismo nabari bat, naiz eta haundietxi den bere garrantzia ere. Kontuan izan behar da, Daesh Iraken ernaltzen dela, kalifato bat proklamatzen dutela Mosulen 2014an. Daeshen sorkuntza ezin da ulertu Saddam Husseinen erregimenaren eraistearekin bat, zerenan, hainbat eta hainbat estaduko aparatuko aktibo ugari geratzen dira, erabat babesgabe ezarritako erregimen berri horrekin, administraziotik kanporatzen dituzte, asko inteligentzia burua dira, beste batzuk ejertzitoko buruak, poliziakoak eta bar, eta haie daukaten prestakuntza hori aprobetxatuz, sortzen dute
Daesheko armada oso potente hau, eta denbora gutxiren buruan, Siriako baita ere babes gabe zeuden muga batzuk zeharkatzen dituzte, eta lortzen dute batez ere ipar-ekialdeko zonalde batzuen gaineko kontrola, ezta? Garrantzitsuena izango litzateke Eufrateseko bailararen gaineko kontrola. Hor baitaude Siriako petroleo eta gas guztiategi gari lursail garrantzitsu asko, eta bere ganatzen duten beste lurraldeak ez dauka inolako garrantzia estrategikorik, zeren basamortua da. Eta kontuan izan behar dugu Siriako lurraldearen zati haundi bat basamortua besterik ez dela. Hau da, populazioa esango genuke bizi dela mendebaldeko zonaldean kostaldetik hurbil. Hau da, Damasko, Alepo, Hama, Homs, Latakia, Tartus, hauek biak kostaldeko hiriak, Siriako populazio zibilaren zatirik handiena pilatzen duten konurbazioak dira. Eta gero beste alde batetik, ondorengo beste eremua da ipar ekialdea, ez da, Turkiarekin mugan, Eufrateseko bailara. Nolabait izateko, eta beste gainantzeko eremua Damasko eta Direzor artean dagoena basamortua. Beraz, han ezin da benetako gobernu eraginkorrik ezarri, naiz eta medioek irudikatzen zuten Daeshen espansioa zela, Siriako lurralde gehiena. Lurralde aldetikan oso lurralde zabala da, baina ez da apenas inor bizi bertan. Ez, inor ez da bizi bertan. Edo, laukatu biziko dira, edo baina ez bertan populaziorik ez dago enplazamendurik, ez dago eremu urbanorik, ez ezer, logikoa den bezala, klima jasan ezina izango litzatekelako, bizi eraginkor bat, edo bizi oparo bat izatekoan. Beraz, Daeshen espansio hau ere medio handien aldetik handietxe izan zen, baina bai lortu zutela esate baterako Siriako eremu oso aberats baten gaineko kontrola esan dudan bezala, eta gainera haien entramado instituzional hau finantzatzeko ligidezia iturri izan zen, zeren petroleoaren eta gasaren kontrabandoaren bidez, Daeshek bere diru sarreren 20% lortzen zuen esate baterako, gariaren kontrabandoaren bidez beste 12%. Eta ez ahaztu behar, gerora garai hartan filtratu ziren zenbait informazioen arabera, Turkiako aduana poliziak entzungor egiten ziola petroleo eta gas trafiko honi, eta bere lurraldea erabiltzen zutela, palanka gixara, gero nazioarteko merkatuetan haien hidrokarburo hauek eta gariak komerzializatzeko. Eta honekin batera, ondare historikoaren kontua. Famatuak izan zian Palmirako bataiak, biak, bi eman zian, baina Palmiras aparte ikusi dugu, errepasatu dugu zein den Siria historikoaren historia horrek bere gain hartzen du ere ondare material bat oso aberatsa, eta ondare material hori, ondare historiko hori trafiko munduan, trafiko beltza edo merkatu beltzaren munduaren sartu zen, eta Daeshek hori aprobetxatu zuen. Dudik gabe, baita ere Palmirako esate baterako aintzinaroko relikiak, altxorrak, bitxiak eta arpilatuak izan ziren, eta nazioarteko merkatutan salerosketa ilunetan parte hartu zuten, eta horrek ere diru sarrera ugari emateaz aparte, arkitektura ondare askoren suntxipena ekarri zuen zalantzari gabe. Beraz, talde hauek ez bakarrik da, baizik eta Jabhat al-Nusrak berak ere esate baterako Sennaia eta Malulako eremu kristauean bertako elizei zu ematearekin batera, bertako aberastasunak trafikatu zituen merkatu beltzetan. Beraz, esan dezakegu talde hauek baita ere ondareari ikaragarrizko kaltea eragin ziotela, ezta? Esan behar dago, bai Siriako erregimena bizi izan zituela garai hartan momentu kritiko ugari, eta naiz eta inoiz ez zuen galdu bere lurraldearen 80%aren gaineko kontrola, zeren azken finean Siriaren zera ulertzeko, ez da, konposizio ulertzeko esan behar da, Alepo eta Damaskoren arteko zerak, errepidea M5-ak daukala garrantzia, ez da, Siriako azken finean hiri nagusien arteko lotura irudika komunikazio ardatza delako, eta hori beti lortu zuen Siriar erregimenak edukitzea bere kontrolpean, ez da. Orduan, 2015-etik aurrera ematen da momentu erabakigarria. Kasu honetan, Errusiar Federazioa, Siriar organo legegilek eta gobernuak hala eskatuta, esku hartzen du Sirian. Legalki, hori importantia da zehaztean, legalki parte hartzen duela Errusiak gerra hortan. Edozein estatu dauzka, ez da
defensako protokoloak beste estatuekin eta esku hartzeko protokolo batzu daude, ezta? Bata besteari hala eskatzen baldin badio. Honekin esan nahi nuena da, aurrekoan ere ikusi genuela, aurreko saioan, nola Rusia Siriar lurraldearen baitan dagoen, berriz diot legalki, baina badaude beste potentzia batzuk, munduko beste atzerriko potentzia batzuk, bertan daudela, baina ez oso legal. Ez, erabat, gero ikusiko dugun bezala, eta orduan, Errusiar abiazioa, azten da, bere hegazkinak erabiltzen ez da, batez ere jihadistek eta Daeshek dauzkan posizioak bombardatzeko, eta bombardaketa oso selektibo eta eraginkorra hauen poderioz, milizia hauek atzerak hasten dira etengabe. Hau da, Siriar ejertzitoa hasten da berreskuratzen, alde batetik galduta zituen lurralde eskasoiek, ez da, batez ere ipar-ekialderantz, eta borroka oso odoltxo ondoren ere, 2016 inguru horretan jazten da guztiz Homs, Alepo eta Hama bezalako hiriak jihadistez ustutzen eta hauek atzera botaz, ez? Eta momentu horretan, ja argi dago Siriar ejertzito hasten dela jihadistei gerra irabazten oso koste handia ordainduz, ezta? Hildakoetan, zaurituetan, mutilatuetan, eta baina gerra irabazten hasten da, eta orduan ematen da, ezta, nolabait nik definituko nuke ingenieria sozialeko operazio oso eraginkor bat, batez ere Amerikako Estatu Batuetako marinek eramaten duten aurrera kurduar milizien laguntzarekin, orain azalduko dugun bezala. Estatu Batuak aipatu ditugu, baina kurduek ze paper jokatzen dute gatazka honetan? Lehenik eta behin kurduarrak ez ditu aipatu, baina baita ere PID deritzo mugimenduko kurduarrak, asko eta asko direnak ez, Turkiatik errefuxiatutakoak eta Sirian kokatuak izan direnak, ez da, borrokatzen dute Errepublikar armadaren alde, hasiera batean milizia laguntzaile gixara, baina 2015ean ikusita Siriari dela lurraldea bere ganatzen eta Daesh atzeraka botatzen, Amerikako Estatu Batuek erabiltzen dituzte kurduar fakzio batzuk lortzeko haien helburu geoestrategiko garrantzitsu batzuk, ez da, leheno aipatu dugu Eufrateseko bailara hori, petroleo eta gas ustiategietan garian eta oso garrantzitsua dena. Ikusita Siriar armada bertara gerturatzen ari zela eta berreskuratuko zuela bere baliabide natural garrantzitsuenen gaineko kontrola, Amerikako Estatu Batuek egiten duena da talde edo milizia propio batzuk sortu, non batzen dituen kurduar talde batzuk, batez ere PID-tik estinditutako talde bat, eta beste alde batetik jihadista mertzenario askori beste itxura bat ematen die, estetika aldatuz, bizarra moztuaraziz eta integratzen ditu Siriar Defentsa Demokratikoa deituriko milizia bateratu batean, ezta? Milizia honek Estatu Batuarren aire laguntza edo aire zubi bat izanik, Estatu Batuarren babesa jartzen ditu, eta Siriar Errepublika Arabiarra bere soberaniapean eduki aurretik Eufrates ekialdeko eremu guzti hau okupatzen ditu Siriako aberastasun nagusiak dauden tokiak eta bertan base militarrak eraiki. Horien artean petroleo eta gas ustiategiak eta gari lursaiak, eta bertan eraikitzen du protektoratu bat deitzen diona Kurdistan. Kurdistanen nolabait sentsibilidade, elkartasun sentsibilidade handia dauka, hemengo jende askoren aldetik, eta orduan operazio hori mediatikoki ateratzen zaio primeran, zeren lortzen du Siriak lurralde garrantzitsu bat ez berreskuratzea, eta bertan eraikitzea pseudo estatu kurduar bat Amerikako Estatu Batuen bedeinkazioarekin irudikatzen duena nolabaiteko progresismoa, hemengo jendearen aurrean, ez da, publizitarioki oso ondo maneiatzen dute. Emakume kurduarrak erabiltzen dituzte hemengo jendea liluratuta gera dadin, emakume kasualidadez soilik ederrak direnak eta edertasun kanon guztiak betetzen dituztenak, saltzen dute bertan erabakiak hartzen direla demokrazia konfederal baten bidez, eta emakumeek erabateko protagonismoa dutela, nolabaiteko irudi garbiketa bat egiten dute, ez da,
neokolonialismoa irudikatzen duen operazio honen atzetik, ez da? Azken finean da, siriar armadari, siriar herriari ukatzea bere baliabide natural gainekon kontrola, bere oinarrizko beharrizanak asetzeko. Eta ez hori bakarri, baita ere, okupatzen dute gainera lurralde bat, ez dena kurduar nazio eskakizunekin bat ez datorrena, porque Rojava protektorado honen menpe daude lurralde asko eta asko, Resor bera esaterako, Resorreko harana, ez dira sekula gehiengo kurduarrekoak izan. Hau da, bertan herria, jende arabiarra soilik zegoen, etzen kurduarri bizi. Kurduarrak Sirian bizi izan dira enklabi isolatuetan, herri nomada gixara. Ez dute lurralde jarraipenik izan sekula ere, baina hala ere kurdifikazio fortzatu bat, ezartzen dute eskoletan, hezkuntzan eta bar, kurdutasuna inposatuz Amerikako estatu batuarren bedinkaziopean, ez da? Beraz, ikus dezakegu, operazio honek Siriako lehen gerra ixten duela, era, irregular batean. Siriar armadak lortzen du talde jihadista hauek garaitzea, esateko, baina bere lurralde askoren gaineko kontrola galtzen du, ez da, alde batetik Eufrateseko bailarekin, eta aldi berean Eufrateseko bailarak Turkiarengan sortzen duen erreakzioarekin, porque erabilita kurduarren erretaguardia dela, operazio ugari eramaten ditu horrela, Siriako lurrak bere ganatzeko, gero ondoren erabiltzeko txantaia gixara, ez da, Siriaren aurrean. Horri du operazio oso famatu daude, 2016tik aurrera egiten dutena Turkiak, eskudo del Eufrates edo Eufrateseko zera, eskudoa, baita ere olibaren operazioa, Gazelas Rama de Olivo ditzen den operazioa, ez dakit oso ondo itzultzen oraintxe bertan. Operazio guzti hauek azkenean Siriako hainbat eta hainbat enklabe okupatzen dituzte nazioarteko legedi guztia hautsiz. Eta horren adibide da, esate baterako Turkiak okupatzen duela Idlib provintzia. Gero ere berebiziko garrantzia izango duena, orain duela hilabete gutxi emandako gertakari horietan. Beraz, nahi baduzu egin dezakegu gerraren balantzea zein izan den, ez da, lurraldei dagokionez, hau da, Siriak irabazten du gerra hori 2018an egoera geratzen da estankatuta, eta nolabait esateko Eufrateseko bailararen gaineko kontrola Amerikako estatu batuen gain geratzen da, eta beste alde batetik Turkiak era berean anexionatzen du Idlibeko Siriar provintzia. Eta hor gertatzen da gauza bat, ezta? Siriako gobernuak aurrera ematen ditu berradiskidetze planak deritzonak. Talde islamista hauetan borrokatutako matxinoi nolabaiteko amnistia ematen die armak entregatzearen truke soilik. Nolabaiteko barkamena, armak entregatzen dituzu eta horren truke gizartean berriro gizarteratu zaitezke, beti ere baldaukazu ez, lehengo tendentzia horiek alboratzeko kutsua, ez da, nahi baldin baduzu borrokan jarraitu, autobusean sartzen zituzten eta eramaten zituzten matxinen esku zeuden lurraldetara, kasu honetan Idlib lurraldera, eta Idlib bera geratzen da Turkiarren menpeko enklabe bat zela, Turkiak sostengatutako enklabe bada, eta baita ere operatzen du errebelde matxinoen remanente bat bezala nolabait esateko, ez? Gainera 2019ko Astanako deklarazioan Errusiak eta Iranekin adosten dute deseskalada batean Siriar armada beste inkursiorik ez egitea eremu hau berriro ere berreskuratzeko bere baitan. Orduan, oraindik ere bilegatzen da Turkia daukan tresna bat Siriari mehatxu egiteko, ez baldin badu desaktibatzen, ez da, Rojavako protektoratu kurdu hori, berak lurralde berriak okupatuko dizkiola, ez da, naiz eta ez den Siriaren ardura, errua, kasu honetan, Rojava bezalako protektoratu bat edukitzea kurduaren erretaguardia bezala, baizik eta estatu batuek, Ameriko estatu batuetako gobernuak ezarri duela, ez da? Ikusi dugu zein den egoera gerra amaitzerakoan, amaitu baino, esan daiteke, gerra gelditzen dela, baina zein da Siriako egoera une horretan? Siriako herrialde guztietan gerra bat egoten denean, kalte fisikoak eta psikologikoak ugariak dira. Pentsa dezagun, Siriar armadak ordaindu beharreko prezioa ikaragarria dela, baita ere, gerrak berak 500.000 hildako sortzen ditu zibilen artean. Horri gehitu gartzaio,
errefuxiatu bezala alde egiten duten beste hainbat eta hainbat pertsona. Horre dakartzen ondorio guztiekin, ez da, herrialdea demografikoki, ustutzen dela, jaiotza tasan ere erorketak ematen dira, hildako ugari, hondamendi hutsa da ikuspuntu fisikotik, baina gerra ondorena ez da askotan apalagoa izaten, hau da, hori kudeatzea, ez da bat ere erreza, sortutako suntsipenagatik, hau da, fabrikak ondatuta, azpiegiturak ere ondatuta, hiriak ere berreraiki behar dira, estatua geratzen da, baliabide askoz ere gutxiagorekin, eta behin 2018aren ondoren, Siriako egona ekonomikoa benetan tamalgarria izaten da, ezta? Aipatu behar da, Trump administraziopean 2019an jada argitaratzen dutela Cesar legea deritzona, hau da, Siriaren gaineko zigor ekonomikoak ezartzen dituena, eta bertan Siria adibidez subsistematik kanporatzen da, ezta? Subsistema deno dakigunez, mezularitza sistema bada, nazioarteko finantza salerosketak gauzatzeko. Bertan, sistema honen bidez, kode hauen bidez, merkataritza operazioak aurrera eman daitezke esportazioak zen importazioak egiteko, ezta? Ordainketak egiteko importatzaile bati edo importatzaile batek zuri ordaintzeko, edo baita ere atzerrian daukazun serie baten remesak jaso ahal izateko. Siria geratzen da sistema honetatik beraz, ikaragarrizko komplikazioa dauzka, kanpotik piezak, komponenteak eta beste eratako materialak importatu ahal izateko. Sistema alboratuta, erabili beharreko zirkuitoak askoz ere arriskutsuagoa dira eta askoz ere logistikoki askoz ere zailagoa dira, eta horrek dakar importazio kostua askoz handiago izatea, eta beraz prozesua asko garestitza, ezta? Horrek inflazioa handia sor dezake, eta aldi berean herritarren erosalmena asko erosionatzen du. Ez ahaztu behar, Siria gerra aurretik esate baterako batez besteko soldata $300 zeukala, baina gerraren poderioz oinarrizko soldata €80, $80 murriztu zen, eta urten poderioz ere are txikiagoa izan zen, hau da, azkeneko datuen arabera, $20 zela batez besteko soldata laukideko familia batean Sirian, beraz hortik ikusi zenbaterainoko pobretzea pairatu behar izan zuen Siriar herria zentzu honetan, ez da? Eta honi, egoera lazgarri honi, ere gehitu behar zaio, okerrez baldimanago 2023ko lurrikara. Turkian ere garrantzia handia izan zuela, baina karo, zein da desberdintasuna, saldu dezun moduan, Turkiak bazituela abantaiak baino, bazitun, gaitasun batzuk, Siriak ez zituela. Orduan, egoera katastrofiko honen aurrean, Siria geratzen da nolabait, ez bakarrikan hildakoen kontuengatik, baizik eta laguntza humanitarioa eramateko, oso zaila izaten da momentu hori Siriarentzat. Dudari gabe, hori da faktore bat, lurrikarak ere lazgarria den egoera bati beste eskailera bat jartzen dio amildegirako bidean. Horretaz aparte ere beste faktore bat, esan bezala da, esate baterako COVID-19ak ere utzitako egimandako enbata. Noski, bai. Horrek ere azken finean zailtasuna besterik ez ditu jartzen, jendea etxeetan konfinatu behar delako, fabrikek eta uzten diotelako funtzionatzeari, eta bar. Beste faktore garrantzitsuenetakoa lehen aipatu duguna da, hau da, eta giltzarria ulertzeko zergatik erregimen siriarra ondoratu den. Bere baliabide naturalen gaineko kontrol subiranoa galdu izan, hau da, petroleoa eta gaza Siriar ekonomiaren zutabe ezinbesteko bat ziren, baita ez da izan inoiz Siria petroleo ekoizle oso garrantzitsu bat, nazioarteko merkatuetan petroleoaren horrikuntza baldintzatzeak orduan ez zeukan eraginik, baina baiz euskala petroleo eta gaz erreserba ustiategi garrantzitsuak autoaskia izateko barne mailan, hau da, datu esanguratsu bat dago hor, eta Siriarrezerak herrialdeak berak ekoizte zituela gerra aurretik 2010 inguru hortan 380.000 petroleo upel egunero. 380.000 petroleo upel horietatik 150.000 zituen ezinbestekoak kontsumitzaileen eta industrien behar izanak asetzeko, eta gainantzeko zatia soberakin gisara esportatzen zen, dibisak eskuratu ahal izateko, beraz ezinbesteko garrantzia zeukan. Gerra ondorenean, 2018tik aurrera, soilik 80.000 upel ekoizten ziren egunero Sirian, eta 80.000 horietatik
Estadua 6.000 upelen gaineko kontrola zeukan, beraz, imaginatu horrek ze ondorio zeuzkan, ez da, etxeetan berogailua egoteari begira, hiriak argiztatzeari begira, industriak funtzionatzeari begira, herritarrek haien mugikortasuna ibilgailuetan ziurtatzeko behar zuten erregaiari begira, hau da, eskasia eta razionamendua eguneroko ogia ziren, eta importatu beharrekoa ezin zuten importatu zirkuitu konbentzionaletatik. Beraz, zeukaten eskasia eta inflazioa ikaragarria zen, erosalmena muturreraino, murrizteraino. Eta beraz, horrek ikaragarrizko ondore izan zuen herritarren desmoralizazio erabatekoan. Beste faktore bat, aipatu behar duguna da, Libanon ere 2019tik aurrera finantza krisi oso mingarri bat lertu zela, eta Libanoren garrantzia, lehen esan dugu Siria historikoaren parte bereiziezina dela, eta hortaz aparte, Libanon daude finantza entitaterik garrantzitsuenak, ezta? Eta Libano erabiltzen zuten Siriako merkatari eta enpresari askok likidezia lortzeko. Likidezia hori ezabatzaren poderioz, hainbat eta hainbat enpresa geratu ziren oinarrizko finantza zubirik gabe, eta ondorioz ezin zuten behar den bezala funtzionatu. Eta honekin batera, zerra hasten da ernaltzen baita ere, erakundeen inefizientzia eta erakundeen ustelkeria masiboa, hau da. Zer gertatu zen Espainiako Gerra Zibilaren ondoren eskasia zegoenean, ez da? Estraperloa deritzon fenomeno, hau da, eskrupulorik gabeko kontrabandistek eta zerak, ez? Enpresariek eta aprobetxatzen zutela eskasi hori merkatu beltzean, ondasunak eta merkantziak banatzeko prezio bidegabeetan aberastuz jendearen desesperazioa aprobetxatuta horretarako, ez da? Erakunde gero ere, altzuenak ere saiatzen zen abantaila ateratzen egoera horretatik eta bere influentziak erabiltzen aberasteko, ez da? Santzioek eta sortzen duten albokalte oso nabaria da hori. Eta beste ondorio bat guzti honena izan zen, lira Siriako moneta zena, ez da, debaluatu zela proportzio imaginazinetan. Gerra aurretik liraren beraren kanbioa dolarrarekin zen dolar bakoitzeko 50 lira, eta gerra ondorenean pasatzen izatera dolar bat 2.000 lira. Hori kontatu gabe, bestraperloaren poderio zero zegoen monetaren merkatu beltza, ez da? Zela dolar bateko 4.000 lira. Eta honekin batera, esan dudan bezala, herritarren soldatak edo diru sarrerak gutxare hurrengoa ziren, soldadu batek ere, esplikatzeko armadaren egoera, soilik kobratzen zituen $40 hilabeteko, beraz, soldaduen baita ere morala zegoen erabat ondoratuta. Eta gehitu horri gainera, Israelek astero kasi Siriako azpigituren kontra eta hirien kontra egindako bombardaketak baita ere kalte ekonomiko handia eragiten zutenak. Así que ikusi dezakegu Siriako egoera inkursio, inbasio eta azkiri hau eman aurretik nahiko koktel lergarria zela. Eta horrela heltzen gera gaur egungo egoerara, gaur egun bizi den egoerara. Eta horrela ere heltzen gera programaren amaierara, baina agur esan baino lehen azken galderatxo bat, Ander. Erregimenaren aldaketa gauzatuen honetan nola ikusten duzu Siriaren etorkizuna epe labur eta ertainean? Oraindik ere datu asko falta dizkigu, ezta Sirian gertatu dena ondo jakiteko, baina Idlibeko beste aipatutako remanente hori erabilita, esan daiteke Turkiarrek ez da inteligentzia operazio oso abila aurrera eraman zutela, eta 13 egunen poderioz lortu zutela erregimena kolapsatzea eta hiriak milioiko edo oso handia ziren hiriak bereganatzea, eta hori ezin da saldu lehen aipatutako fenomeno struktural horiek aipatu gabe, eta baita ere kontuan hartuta ze desesperazio goratan zeuden indar armatuetako ofizial asko eta asko. Gaur egun ezaguna da, asko eta asko erosiak edo kaptatuak izan zirela, haien menpekoi ofizialei agindu ziezaieten ez zela resistitu soli 40.000 tafkiriek antolatutako inkursio honetan, ez da? Beraz, esplikazioa da gertatu dena ulertu gabe desmoralizazioa eta zerenatako zaurgarritasunan zeuden Siriar ejertzituko kide asko eta asko. Eta epe hurbilean nolabait esateko Siriaren etorkizuna oso ziurgabea da, ez dakigu Siria bera herrialde bezala ere biziraungo duen, zeren horre mandena da azken finean
potentzia desberdinen influentzia eremuen banaketa bat, esan daiteke, ez da? Israel ere aprobetxatuta erregimenaren ereisketa hau, hau ez da azken finean gobernu baten aldaketa, erregimen eta estatu baten ondoratzea da, aprobetxatu du sartzeko, ez da, Damaskotik 20 kilometrotara kokatu arte. Beraz, hori ja Israelen esku dago, gero beste alde batetik, Alepotik hasita eta Damaskoraino dagoen eremua, esango genuke ez da, Turkiak eta Katarrek monitorizatutakoa dela, edo behintzat haien tutelapean dagoela, eta gero orain ikusteko dagoena da, kostaldeko azkeneko alaguitak batez ere bizi diren eremu hori, zeinen esku geratuko den, baina baliteke agian Frantziak eta Rusiak tutelatuko duten eremu bat izatea etorkizun batean, baina hori edozein kasutan ikusteko dagoen asuntoa da, Siria gaur egun, orain arte ezagutu dugun erregimen eta estatu bezala jada desagertu dela, jada ez dela Israelen gaineko mehatxu bat, eta zer gehiago aipa daiteke, erregimen... Azken finean ere, esan daiteke hasieratik aipatu dugun ardatz hori, kantonalizazioa bermatzen ari dela historian zehar, eta gaur egun izango duela ziurrenik bere puntu gogorrena agian. Bai, frantsesek azken finean saizpikoten implementazioarekin egin nahi izan zutena gauzatu ahal izango dela, zeren azken finean Sirian ezarri berri den erregimen islamiar bada. Erregimen islamiar anaia musulmanen edo Al-Qaedako tipo baten erregimena, beraz. Erregimen horren nahi baldin badu estadua konfesionalizatu guztiz eta sharia izatea zuzenbidearen oinarrita zutabea, hori ez da ondo ezkontzen Siriak berak historikoki daukan aniztasun etniko eta erlijiosoarekin, beraz. Gutxiengoei babes minimo bat ematearren eta ez da zen ematen ari den sarraskiak agian geratuko zaien bakarra da populazio desplazamenduak albidetzea eta potentzia desberdinen babespeko protektoratu txikiak eraikitzea dagokion eremuan hori bideragarri izan dadin, baina esan bezala Siria bere horretan eta Republika Arabiar gisara agertuta dago, erregimen berriaren printzipioak islamiarrak izango dira, islamaren beraren aplikazio gogor eta atzerakoiena, baina ez du bizirango hortik arabiartasuna ardatzeukan erregimena ez da oinordetuko bertatik, beraz, hori da espero dezakeguna eta joango gara denborarekin ikusten, baina ez du ematen oso etorkizun oparoa datorkionik Siriako biztanleriari batez ere. Ander Aranburu, geopolitikazeko kidea, nazioarteko gaietan analista, politologoa eta laguna. Eskerrik asko, Ander. Bai, eskerrik asko, Carlos. Eta saioa itxi baino lehen, gustatuko litzaiguke argipen txiki bat egitea. Ikusten dezuten, edo beto esan da, entzuten dezuten moduan, gure hitza bete dugu, euskarazko beste programa bat entzun dezute, Ander Aranbururekin eta nerekin. Hala ere, fijatuko zineten moduan, pare bat astetan ez da podcastik egon. Kontuan hartu, hau saio artesanala dela ere. Ez gara teknologian adituak inondik inora. Eta hortaz gain, bakoitzak ere bere lana du. Eta azken boladan, zorionez, zoritxarrez, lanez lepo gabiltza. Eta horregatik, azken asteetan ez da podcastik egon. Beraz, gure aldetikan apaltasunetik barkamena eskatzea, badakigu ere asko gozatzen dituzuela euskarazko podcastak, estadistikek hala erakutsi digute. Beraz, hurrengo saio bat hemendik gutxira egongo delakoan, laster arte.